Orain bagaude guztiak, ezta? Bale, hasiera emango diogu osoko bilkurari. Eta lehenengo puntua, Getxoko Udalbatzak 2008ko abenduaren 23an egindako aurreko ohiko osoko bilkuraren akta onesteko proposamena. Onesten dugu ata, beraz, bigarren puntura pasatuko gera. Aparcamientos de Getxo en Romo y Las Arenas, Las Mercedes, Sociedad Concesionaria SL, erakundeak aurkeztutako berrasteratzeko errekurtsoa gaitzesteko proposamena. Batzordaren proposamena alde erabakikorrean honela dio. Lehenengoa, gaitzestea, Aparcamientos de Getxo en Romo y Las Arenas, Las Mercedes, Sociedad Concesionaria SL, erakundeak aurkeztutako berraztertzeko errekurtsoa. Getxoko udalerriko Romo eta Aretako osoetan, ibilgailu automobilentzako lurpeko bi aparkaleku eraikitzea eta ondorioz, ustiatzea helburu duen obra publikoaren emakida kontraturako oreka ekonomikoa berraztertzeko egindako eskaera existearen aurkakoa. Bigarrena, erabaki hau enpresa interesunei jakinaraztea, bosgarren aurrekarian aipatzen den txosten juridikoarekin batera. Jakinaraztea baita kontu hartzailitza eta azpiegitura eta zerbitzuak departamentuei ere. Bai. González jauna. González jauna, hitza hartu behar duzu? Ez? Aurrera egingo dugu orduan. Hirugarren puntua. Bozkatu behar dugu, barkatu. Proposamenaren aldeko bozkak. Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Abstentzioak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Eta kontrako bozkarik ez dago. Beraz, hirugarren puntura pasatuko gara. Unai Amezaga Albizu, udal langileak aurkeztutako bateragarritasun eskaera onartzeko proposamena. Batzordearen proposamena hau da, lehenengoa. Unai Amezaga Albizu, udal langileari baimena ematea Euskal Herriko Unibertsitatean irakasle elkartearen lanaldi partzialeko lanpostua betetzeko. Astean 4 ordukoa 2 urtez. Bigarrena, bateragarritasunaren aitorpen hori honako betekizun hauek betetzearen menpe egongo da. Euskal Herriko Unibertsitatearekin sinatutako kontratuaren kopia aurkeztu beharko da, eskaeran azaldutakoa betetzen dela egiaztatzeko. Baimen honek ez ditu udal langilearen lanaldia eta ordutegi aldatuko eta indarrik gabe geratuko da automatikoki baldin eta sektore publikoan lanpostu aldatzen bada edo aldaketari badago. Bigarren lanpostu bat betetzeak ezingo du oztopatu edo kaltetu bere egitekoen betekizun zorrotza eta ezingo ditu bere inpartzialitasuna edo independentzia arriskuan jarri. Hirugarrena, interesdunari erabaki honen berri ematea. Beraz, bozketara pasatuko gara. Aldeko bozkak. EH Bildu, Elkarrekin Podemos, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Abstentzioak, Partido Popularra. Eta kontrako bozkarik ez dago, beraz onartua geratzen da. Eta honekin batera, laugarren puntura pasatuko gara. Udal diruzaintzaren hiruhileko txostenaren berri ematea. 15/2010 legearen laugarren artikuluan xedatutako bete beharrez. Laugarren hilekoa, 20 urteko laugarren hilekoa. Batzordaren proposamen hau da. 04/2020 diruzaintzako txostenaren edukiaren jakitun izatea. Txosten hori bete beharrak ordaintzeko legezko epeak betetzeari buruzkoa da. Norbaitek hitza? Ez, beraz, 5. puntura pasatuko gara. Hainbat dekreturen berri ematea. Aurrekontua gehigarrizko kredituz baliatua aldaraztekoak. Batzordaren proposamen hau da. Kreditu gehigarrien bidezko aurrekontu aldaketearen dekretuekin jakitun geratzea. Bertan zerrendatzen dire dekretoak eta diru kopuruak. Uriarte jauna, zeurea da hitza. Alkate andrea, eskerrik asko.
Puntu honetan, iazko azken kreditu gehigarrian kontu ematea egiten dugu, 8 dira, udaletxeko eta etxe sorginduko SAB sutearen aurkako instalazioa eguneratzeko 60.000 euro, ondare erantzunkizunagatiko kexako 18/2020 espedientearen finantzaketa 180.000 euro, osasunaren zaintza erloan, hainbat prebentzio material erosteko, COVID-19 sistemak eragindako osasun alarmaren ondorioz, 210.000 euro, idazkaritza nagusiaren arloan kudeaketatik eratorritarako bigarren kapituloko zenbait gastu finantzatzeko 10.000 euro, komunitateen gastuei aurre egiteko finantzaketa beste 10.000 euro, Getxoko ostalaritzako etxez-etxeko zerbitzu eta bilketa zerbitzuak sustatzeko beharrari dion webgune informatikoa 8.470 euro, Elabara Getxo Kirolportua S.A. sozietateari zinemen eraikineko 216 zenbakiko beko lokala, 4. eta 5. aretoak erabiltzeko eskubidea eskuratzeko, itsas eremuan berrikuntza poloa abian jartzeko 105.840 euro, eta azkenik Getxo udalerriko, urtearen azken zatian egin zana, Getxoko udalerriko ostalaritza sektorearentzako laguntzak jarduera etenagatik 500.000 euro. Eskerrik asko, Uri. Norbaitek uste dut mikrofonoa edo piztuta daukala? Mesedez begiratu mikrofonoak itzalitak dituzuen. Eskerrik asko. Hitza norbaitek hartuko du? Bai, Amieba Anderea, zeurea da txanda. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea, egunon denoi. Bueno, en este punto no podemos dejar... Puntu honetan nabarmendu behar dugu, zinegotziak esan bezala, gaur bitxia bada ere, kontu emateak elkartzen dizkigute. Hala, 500.000 euro gaitu dira ostalaritzari laguntzeko. Hori oposiziotik eskatu genuen, eta abian jartzeko eskatu genuen. Dekretua ezagutu genuen, azaroaren hasieran eta orduan agindu zen ostalaritza ixteko, baina orain beste itxiera bat daukagu. Eta, hala, beharrezkoa zen premiaz jardutea. Hain zuzen ere, oraindik ez dira laguntzak eman eta berriro ere daude itxita taberna jatetxeak eta ez dakigu noiz arte eta zenbatetan gertatuko zaie. Gustatuko litzaiguke jakitea zeintzuk diren aurreikusten diren neurriak, itxierak pilatu direlako eta guk uste dugulako beharrezkoa dela abenduan ezarritako kopuru hori handitzea. Labur eta eskaz geratu delako egoera ikusita badago beste xehetasun garrantzitsu bat zentzu horretan. Badaude 8.000 euro eta kontu emate horretan esaten da webgune bat sortuko dela ostalaritza eta etxez-etxeko zerbitzuak sustatzeko. Oraindik ematen du ez dagoela eginda eta heltzen denerako zaharkituta egongo da ematen du. Hala? Ez dakigu zertan pentsatzen ari den gobernua, baina oso berandu dabiltza, eta horrek erakusten du neurriek ez dutela balio horrela jarduten bada. Gainera, ez dakigu zer nolako aldea izango duen zerbitzu honek orain dagoenarekin, eta ez dugu guk esaten, guztiek esaten dute, ostalariek, saltzaileek, denek esaten dute, eta politikatik harago doa, gastu pilo dituzte, ziurgabetasun handia dute, eta horregatik espero dugu behar bezala jardutea eta gobernutik dagoeneko eta berehala hartzea erabakia. Ez ditzagun pertsonak alde batera utzi mesedez. Eskerrik asko, Amieba Anderea, beste norbaitek hitza hartu nahi du. Bai, Rodríguez jauna. Bai, egunon. Bueno, Elkarrekin Podemosek esan bezala hemen gobernuaren kudeaketan eredua daukagu, ezta? Azaroan iragarri zuten web bat eta horretarako dirua oraintxe ikusten dugu, baina oraindik ere webera baldin bagoaz PDF bat daukagu, beraz 8.000 euro PDF hori egiteko baldin badia asko da, eta bestea oraindik ez bada egin, oso berandu doaz. Eta gauza berdina gertatzen da, esan bezala, ostalarientzako diru laguntzak orain eskariak egiteko epea zabali dago oraindik, baina da azaroko itxialdiari erantzuten diona, eta ez hilabete honetakoa. Pero el verdadero ejemplo de la gestión de este equipo... Baina gobernu taldearen adibidea eta kudeaketa txarraren adibidea da 180.000 euroko kopuru hori. Hala, espediente bati erantzuten zaio eta langileen izenak ikusten dira, baina badaude kasu horretan arduradunak diren politikarien izenak. Izan ere, politikari batzuek erabaki zuten enpresarekin urratzea zeukaten erabaki, baina hori urrunetik dator, denbora pilo behar izan zuten musika barri eraikitzeko.
Baina, hainbeste tardatu zuten, hainbeste denbora behar izan zuten, non ireki zenean musikebarriko ekipamendua zaharkituta zegoen. Hala, EAJ-ko bozeramaileak eta alkateak eskatu zuten instalatuko zena teknologia berria izateko, modernoa izateko eta zinema komertziala eskaintzeko aukera emateko ez dauka logikarik hori instalatzea naiz eta kontratatuta egon zaharkituta dagoelako eta inbertsio berriak eskatuko dituelako. Langileak lanean hasi ziren, baina horietako bat, kabeza de turko izan zen azkenean, mehatxuen eta kontu doitzen ondorioz, eta hori gertatu zen EAJ-aren barruan. Hala ikusi zuten, hori konpondu nahi zutela, hau da, zaharkitutako teknologia jarri nahi ez zuten, baina hauteskundeak hurbil zeuden eta musike barri ireki behar zen. Baina zinegotzi guztiek ez zuten berdin pentsatu momentu hartan. Hala, argi geratu behar da, eskatutako lanak horiek zirela, hau da, akta batean dagoela jasota lana, eta teniente alkalde batek, hau da, alkate orde batek sinatu zituen, eta beste batek babestu zituen oraindik zinegotzia dena. Eta EAJ-ko alkateak zoriondu zituen, orain senataria dena, eta horiek, hau da, Ogasun zinegotziak ezagutzen zuen egoera hori, orain alkate ordea dena, eta EAJ-aren bozeramailea batzordean, Uriarte jaunak esan zuen, ez zituela horiek, gauza horiek eta gertakari horiek ezagutzen, baina gero bere burua zuzendu zuen eta zerbait bazekiela esan zuen. 2018ko posta elektroniko batean ikusten da asko zekiela horren inguruan, baina zergatik ez zuen disiplina espedientea ireki, hori da egiten dugun galdera, zergatik ez zituen orduan egitateak salatu, eta 2020ra itxaron zuen, zergatik, hauteskundeen ostean, bere aldeak irabazi zuelako eta bere mehatxua lortu zuelako. Berak esan zigun, kulturetxeko espediente batekin hasi zela dana. Hau da, faltan botatzen zutela kontratatutako espediente ekipamendu bat kasu honetan. Hala, kulturetxeko zuzendaria zena eta presidentea zena eta zinegotzia zena alderdi berekoa zen. Baina kulturetxean bazekiten zer egiten ari zen momentu hartan. Are gehiago, nahi zuten jakin zein zen zinema teknologia lehiaketa lizitatua izateko. Beraz, galdera zera da, zer gertatzen da? Zein da hemengo koordinazioa? Zer gertatzen da? Presidenta batek ez du aurrekoarekin hitz egiten, ez du hitz egiten egitateak ezagutzen zituzten pertsonekin eta gobernu taldean daudenekin, zer nolako koordinazio maila daukagu udal honetan, dirudienez, inork ez zekien ezer, baina prozesua 4 pertsonek ezagutzen zuten kulturetxeko zuzendaritzan. Horrez gain, prozesua erabat ezagutzen zuten arduradunek, kontu hartzailetzako arduradunek, ados ez zeudela adierazi zutenak eta prozesu osoa ezagutzen zuen kontratazioa arduradunak eta idazkaritza arduradunak. Horiek guztiek ezagutzen zuten prozesu hori 2018an hasi zena, 2018an egikaritu zena, eta aitzitik zehapen espediente bat eraginduena 2020an. Horrez gain, sinatu egin zen akordio bat enpresa batekin eta langileek ez zuten berez sinatu. Ez, baizik eta arlo horietako arduradunen babesarekin eta gero urratu egin zen eta horren ondorioz enpresak erreklamazio bat aurkeztu zuen eta ez dauka zentzurik. Orain bikoiztuta dago ekipamendua musike barrin, badagoelako ekipamendu zaharkitua eta berria. Hala, kulturetxeko presidenteak esaten zidan pelikulak egiten nituela nik. Baina jendearekin hitz egin ahala, errealitateak nire irudimena gainditzen du. Serie Z de miserias y venganzas. Y en toda esta película... Pelikula honetan, duintasuna mantetzen duten bakarrak dira, akatsa onartzen dutenak eta bere jarduketa babesten dutenak. Hala, gero badaude EAJ-aren zinegotziak, baina horiek ez dute partekatzen bere borroka beste batzuen lepora erortzea. Mila esker. Beste norbaitek hitza hartu nahi du? Ez? Bai, Eguren Anderea, zeurea da hitza. Egun on guztioi, eskerrik asko, alkate Andrea. El import 190.000 euro esartzen dira kreditu gehigarrian espediente horretarako. Horrela, finantzatu egingo da 2018/2020 espedientea. Izan ere, aurrekontu partidan ez dago kreditu nahikorik horri aurre egiteko. Besterik gabe hori ekartzen da eta hori jakinarazten da gaur.
Azaldu nuen dagoeneko antolakuntza batzordean eta berriz ere esan nahi dut gobernu taldeak, gobernu batzarrean, 2008ko azaroan aitortu zuela, ondare erantzukizuna zuela udalak zinema ekipamenduaren instalazioan. Hala, Telesonikek eskatu zuen espediente hori 2008ko otsailaren 11an. Aurrekarietan, jasotzen da zehatz-mehatz zer nolako jarduketek eragin duten ebazpen hori. Labur esan da, hau gertatu zen. Telesonikek 2 lote lortu zituen eta ikusentzunezko ekipamendua jarri behar zituen musike barren. Hala, bertan eskaintza jasotzen zen. Eta nahitaezkoa partea jasotzeaz gain hobekuntza batzu jasotzen ziren eta hori da esleitutako kontratuaren edukia funtsean. Hala, esleipena egiterakoan aldatu egin zen edukia bestelako prestazioak gehitzeko. Hau da, ekipamendu berriak instalatuko zirela adostu zen eta kontraprestazio gisa kontratistak ez zituen hobekuntzak eman behar. Horiek eskaini zituen bere eskaintzan eta kontratuaren parte ziren. Hau da, permuta bat egin zen, elementu batzuk beste batzuekin ordeztu egin ziren. Erabaki hori hartu zen eta sinatutako akta batean agertzen da. Hau da, funtzionarioak eta enpresak sinatutako akta batean jasotzen da eta esen behar bezala izapidetu. Horregatik, ikuspegi juridikotik ez da aldaketa egin, ez da kontratua aldatu eta hori eska daiteke esleipenaren barruan. Horren bestez, udalak kontratistari eskatzen dio kontratua erabat betetzeko. Hau da, aurkeztutako bekuntzak ere egiteko. Eskakizun hori dela eta Telesonikek kontratua egikaritzerakoan bekuntzak eskaini zituen, baina horrez gain beste prestazio bat egin du. Hau da, ekipamenduak instalatu ditu, zinema ekipamenduak eta kontuan hartuta ez dela inoiz kontratua eta prezioa aldatzen, prestazioa egiten du udalaren alde eta ez dauka kontraprestazio ekonomikorik. Eta horren ondorioz, Telesonikek erreklamazio bat aurkezten du udalaren aurrean 2008ko otsailaren 11an. Ondare erantzukizun gisa. Udalaren funtzionamendua dela eta horregatik lesio ekonomiko bat izan duelako eta ez duelako hori jasan behar. Hala, iaia 300.000 euroko zenbatekoa eskatu zuen eta horretarako justifikazio ekonomikoa jaso zuen. Udalean, edo udalak eztabaidatu egin zuen balorazioa eta ikusi zuen kalte ordaina 250.000 euro ingurukoa zela. Baina, kontuan hartuta erruak zeudela udalaren eta Telesoniken artean, permuta horretan Telesonik egon zelako, 110 murriztu zen kalteen balorazioa. Eta orduan, azkenengo kopurua 219.000 euro bitartekoa izan zen, ingurukoa izan zen, kalte ordainerako, alegia. Era berean, esan behar da, zinema proiektuak ematea, txostenen arabera, garestiagoa dela kalte ordainarekin alderatuta, edo bestela esan da, udalak ez du gehiago ordaindu ekipamendu horiengatik. Eta azkenik, azpimarratu behar da, egiaztatu egin direla egitate horiek, eta horiek bakarrik direla, gobernu batzarrari eragiten diotenak, administrazio prozeduraren arabera, erantzukizun hori dagoela adieraztera. Hala, adierazten da, kaltea egin dela, eta partekatu egiten duela kalte horren existentzia Telesonikekin. Hala, badaude iritzi desberdinak egitate horien inguruan. Eta horiek entzun ditugu gaur. Hala, gaur, desgaste politikoa besterik ez dute egin nahi. Hau da, desgastea sortu nahi da, egungo zein iraganeko zinegotzien artean, baina hau esan behar dut ozen. Konjeturak besterik ez dira. Eta interpretazioak besterik gabe. Interpretazio maltsurrak. Inolako oinarririk ez dutenak. Eskerrik asko, Eguren Anderea. Aurrera egingo dugu, inorrek ez balin badugu berriro hitza hartzen, eta 6. puntuan sartuko ginateke. Hainbat dekreturen berri ematea, transferentziak erabiliz aurrekontuak aldaraztekoak. Batzordaren proposamen hau da jakitun geratzea transferentzien bidezko aurrekontu aldaketaren dekretuetaz. Bertan zerrendatzen dire dekretuak eta kopuruak. Eta honekin batera, 7. puntura, bai, Amiba Anderea.
Bai, eskerrik asko alkate Andrea. Puntu honetan, ez da deskribapenik egin, baina besteak beste, 30.000 euro baino gehiago ekartzen dira. Manuel Gaintza parkina algortan dago, eta Gabonetan saltokiei erantzuteko gaikuntza bat egin zen, baina orain nahi dugu jakin noiz eraikiko den erabat eta osorik aparkaleku hau. Eskertu genuen irekitzea, baina gustatuko litzaiguke erabat irekitzea oso beharrezkoa delako auzokideentzat, batez ere TAO gune berriak indarrean sartzen direnean. Eskatzen dugu ahalik eta lasterren irekitzeko, egoiarrek aukera izateko bertan sartzeko, eta horrela bide publikoan espazio libre gehiago edukitzeko. Mila esker. Beste norbaitek, bai, Rodríguez jauna. Sí, nosotros queríamos aclarar uno. Kreditu bat argitu nahi genuen, esaten digutelako gero interpretazio maltsurrak egiten ditugula, naiz eta oinarritzen garen espedienteetan eta frogetan eta ikuskatzaileek esaten duten horretan eta bakoitzak bidalitako e-mailetan oinarritzen garen. Zertarako behar ditugu ia beste 60.000 euro? Bigarren kapituluko eta hirugarren kapituluko gastuak egiteko, musikebarrirentzako materiala erosteko. Zein da material hori? Zein da? Gero agian interpretazio maltsurrak egiten ditugu, bidaltzen diren eta berbidaltzen diren e-mailak. Hor daude, nik ez daukat inolako arazorik. Nire interpretazio maltsurrak jart ditzaket mahaiaren gainean eta eztabaida dezakegu. Prest nago, batzordeetan eztabaidatzeko nahi duzuenean, espedienteak daude mahaiaren gainean eta horren inguruan hitz egin dezakegu eta ikusiko dugu nork interpretatzen duen eta non dauden egitateak, zer esaten duten e-mailek eta bar. Aipatu duzun espedientea hor dagoelako eta momentu zehatz batean hasi zelako. Baina nik ez dut ukatu espedientean esaten dena baizik eta nola egin zen. Gauza bera ez gertatzeko gustatuko litzaiguke jakitea zer gertatzen den kreditu aldaketa honekin. Beste 60.000 euro musikebarrienentzat ematen du, gutxi gastatu dugula musikebarrin. Ia 60.000 euro musikebarrienentzat. Zeri dagokio hori? Eskerrik asko. Rodríguez jauna, beste norbaitek hitza hartu nahi du? Ez? Aurrera egingo dugu eta 7. puntuan sartuko ginateke. Kontu hartzailetzaren 3/2021 txostenaren berri ematea. Finantza iraunkortasunari buruzkoa da txosten hori eta honekin dago lotuta. Aurrekontuaren aldaketak finantzatzeko asmoz, 2019ko udal aurrekontuaren likidazioarekin lortutako altxortegiko geldikina, 2020ko aldian lehenengo, bigarren, hirugarren, laugarren hiruhilekoan gastu orokorretarako erabiltzea. Batzordearen proposamen hau da, udaleko kontu hartzailetzak finantza iraunkortasunari buruz egindako urtarrilaren 18ko 3/2021 txostenaren edukiaren jakitun geratzea, diruzaintzako geldikina erabiltzeari dagokionez 2020an lehen, bigarren, hirugarren eta laugarren hiruhilekotan aurrekontuko aldaketak finantzatzeko. 2021 txosten hori, Bizkaiko Foru Aldundian finantza tutoretzari dagokionez eskuduna den sailari igortzea, osoko bilkuraren akta eta euskarri izan daiteken gainerako dokumentazioarekin batera. Eskerrik asko, norbaitek hitza hartu nahi du? Ez? Beraz, mozio eta interpelazioetara pasatuko ginateke. 8. puntua, PP Alderdiko Udal taldeak aurkeztutako mozioa, Aixerrotako lehiaketa berria. Andrade jauna. Gracias, señora alcaldesa. Buenos días a todos. Eskerrik asko alkate Andrea da egun on guztioi. Aixerrotako lehiaketa berriaren inguruan baduela gutxi jakin izan dugu laster itxiko dutela Aixerrotan dagoen kubita jatetxea. Udal jabetzakoa den eraikin batean dago jatetxea eta duela gutxi onartu zen emaki da. Horren ostean zaharberritzeko askotariko obrak egin ziren. Eraikin publikoen kudeaketa ezgai eta arduragabei dagokienez, udal honek dituen aurrekariak ikusi ditugu eta jarduteko modu horrek leku hori ekistea eta abandonatzea zein eraikinak izugarri hondatzea ekarri dutela ere esan daiteke. Esate baterako, San Martin eraikina, Neguriko geltokia, Portuzarreko etxea, edo kasu honen oso antzekoa den Usategi kafetegia. Hori dela eta oso kezkatuta gaude. Arinekin behar diogu lanari, udal honetan arraro ere badena, bestela, jatetxea itxi eta okerrera egingo du berehala. Orduan oso litekena da norbaitek okupatzea
eta vandalismo orokorra pairatu behar izatea. Usategiko kafetegiarekin gertatu zen bezala. Ezin dugu horrelakorik onartuta. Horregatik uste dugu berala hasi behar direla beste lizitazio bat abiarazteko eta errotan dagoen taberna eta jatetxea adjudikatzeko izapideak. Horregatik guztiagatik Udaltalde Popularrak honako erabaki proposamen aurkeztu nahi du. Lehenengoa, berehala daitezen aizerrotan dagoen eraikin adjudikatzeko eta lizitatzeko izapideak. Bigarrena, udal hedabideetan honen berri ematea. Mozioan bertan esan dudan bezala, udal hau ez da eredu udal kudeaketaren arloan. Mozioan adibide batzuk eman ditu San Martin eraikina, Fuerte la Galea, Neguriko kasua, Portusarreko etxea. Baina ikusi bezala aurrekariak badaude eta adibidez Manuel Gainza parkinaren kasua komentatu du nirekideak eta hala da. Iraganean osoko bilkurara ekarri genuen eskari bat gure alderditik pleguak prestatzeko, esleipenerako gero, eta gauza da gabonak heldu zirela, 2020ko gabonak, eta oraindik aparkalekuaren pleguak ez zeuden prest. Azkar egin behar izan da, presaka, esan zen martxorako esleituko zirela partzela berriak, baina urtarrila amaieran gaude, eta oraindik lehiaketa publikoa ireki gabe dago. Beraz, ez da zer esleitu. Baina, hori baino askoz lehenago badaukagu beste adibide bat. Eraikin batena. RKE kafetegiaren kasua da, Romon. RKE 2018 urtean bukatu zen egiten, jakina zen Romo kulturetxea 2018 urtarrian bukatuko zela, beraz, lizitaziora aurkeztu ziren kafetegiko pleguak eta udara arte egon ziren, bertan. Bizitzaren gora berak direla eta oraindik ere ez daukagu kafetegirik Romo kulturetxean. 2018tik, baina hori baino lehenago, bentako eraikinaren kasua dago, 2016an itxi zen, kafetegia izan genuen bertan, aisialdirako eremu bat, eta gaur egun, 2021 oraindik bere horretan dago. Aitzakia bilatzen ari da gobernu taldea, konpromisoetatik ihes egiteko, baina usategi kafetegia ere hor dago. Itxi zen 2015an, zegoen enpresa bat urakudeatzen, eta esan zen baita ere lehiaketa publikora aterako zela, egin zen, negligentziagatik ezen inor aurkeztu, hainbat aitzakia, eta ondorioz kafetegi hori okupatu da, jendea bizi da bertan, sua hartu du, eta laster desagertuko da. Kafetegiak 2015etik abandonatuta dago. Horren beste, ulertzen duzu guk eskatuta gotea, ezta? Ulertzen duzu usategi kafetegia izteagatik eta kubita jatetxe izteagatik eskatuta gotea. Horregatik eskatzen dizugu mesedez plegu hauetan lan egiten hasteko. Ez eman aitzakiarik, batzordean egin bezala, notifikatzeko itxaron beharra dagoela, nik ez dut itxaron beharrik, badakit ze gertatuko den jatetxe honekin ere, beraz bada garaia udala mugitzen hasteko, eskerrik asko. Bai, parkatu, zinegotzi batek, Mikel Bildosola zinegotziak konexioa galdu du, edo ez da pantailan agertzen, ez dakit entzuten gaitun. Behian dago, bai. Behian dago? Hemen dago. Aurrera egingo dugu, orduan. Bien, hitz hartuko duzute, bai, Espriella, Uribe Andrea, zeurea da hitza. Bueno, en la pasada comisión... Egunon, pasaden lurralde batzordean elkarrekin getxotik esan genuen kezkatuta geundela kubitaren itxieragatik eta negozio horren erabileraren amaieragaitik. Dakigunez udal jabetzakoa delako aizerrotako eremu hori. Guk ez dugu nahi gure udalerrian erakusgarri den eraikin hori txarto bukatzea. Alderdi Popularrak adibide batzuk eman ditu esate baterako, horregaitik esaten dizuegu mesedez jarri mai gainean irtenbide batzuk eraikin honetarako alik eta azkarren. Labur esan da, errotako eraikina eta haren kudeaketa bere horretan ez geratzea nahi dugu. Etorkizuneko lehiaketara begira, aprobetxatu nahi dugu aukera hau esateko
prozesu batzutan erroreak egon direla. Esate baterako, begira Usategiren kasuan ze gertatu zen, eta oposiziotik ere esan genuen. Lizitazio horretan, obra eta azpiegitura posiblen kostua sartu ziren. Eta beraz, azkenean, udalaren gain jartzen da kostua eta ez enpresa esleipendunaren gainean. Eta obra gora bera nahi dugu lizitaziora ateratzea eraikin hau, alik eta arinen, alik eta beren kontserbatzeko eta kalterik ez jasateko. Era berean eskatu nahi dizuegu epe laburrean lehiaketa deitzen bada, eraikinaren kontserbazioaren alde egitea. Ezin dugu utzi gure simbolorik emblematikoetako bat desagertzea. Horregatik, Alderdi Popularraren mozioaren aldeko bozka emango dugu, nahi dugu eraikin hau babestea, irakurketa desberdina badugu ere vandalismoaren da okupazioaren inguruan. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai, Aio jauna, juntzaigu irudia orain, zinegotzi guztien irudia joan zaigu, orain etorri da. Aio jauna, zeurea da hitza. Sí, muchas gracias. Buenos días. Eskerrik asko eta egunon guztioi. Lehenik eta behin, Karolinak esan bezala, harrituta gaude ikusita Alderdi Popularrak zer nolako ahalmena duen edo zein gai okupazioarekin eta vandalismoarekin lotzeko. Baina tira, guk uste dugu hori ez dela gaurko gaia eta hitzaldia zentratu beharra dagoela. Kontua zentratu behar duguela mozio honetara. Ez naiz gehiagi luzatuko, lehen esan bezala hau azaldu genuelako batzordean, baina bueno, azken finean, kontzesio edo emakida batez ari gara, indarrean dago oraindik, berritu zen, duela urte gutxi batzuk, uste dut 7 urterako berritu zela, enpresaren egoera zein den komentatu dugu, ez da ona, eta hori ikusi genuen hedabideetan, baina kontuan izan beharra dago, behintzat gure ustez, hemen babestu beharreko interes bakarra, ez dela eraikina bera. Egoera honen atzean langilea ditugu. Eta haien kontratuak ere alden neurrian mantendu beharko ditugu. Bete behar ekonomikoak ere badaude, udalarekiko, hoiek ere ase beharko dira alden neurrian, eta bar, eta bar. Beraz, ze uste dugu guk? Ezinbestekoa dela dagokion arlotik, kontua aztertu eta lantzea enpresaren ordezkariarekin batera, eta aztertzera berean, kontzesio edo emakida honen bideragarritasuna. Eta nola ez, udala kanona kobratu alizatea gero, alik eta gehien. Era berean, mantendu eta babestu behar dugu eraikina, eta badakigu hala egiten ari direla udaletik. Argi dagoen bezala, irtenbiderik aurkitzen ez badugu, berriro lizitaziora atera beharko dugu, baina uste dugu lehenik eta behin ezinbesteko dela irtenbide bat aurkitzen saiatzea pertsonak erdigunen izango dituela, kontutan izan da zer nolako egoeran gauden. Hori dela eta abstenitu egingo gara, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai, Jarrubi Anderea. Bai, egunon guztioi. Guk ere gure kasuan bat egiten dugu mozioaren proposamen eta helburuarekin. Izan ere maiz adierazi dugun bezala, gure ardura eta kezka ere bada udal ondarearen babesa, mantenua eta horren erabilera. Mozioan bertan aipatzen diren bezala, getzen egun badira hainbat udal eraikin ondare utzik daudenak, inolako erabilerarik gabekoak, arrazoiak ezberdinak izan daitezke, baina utzik ustearen emaitza bera da, eraikinen ondatzea eta horien babesgabetasuna. Guri vandalismoak eta okupazioak baino arduratzen gaituena da udal eraikin horien ondatzea. Hori da gure ezberdintasuna. Hala ere, ezinbestekotzat jotzen dugu espazio horiei guztiei erabilera bat ematea. Prozesu administratiboak askartuz edo eta proiektu ezberdinak bertan abiatuz. Baina udalgiza uste dugu erantzukizunez jokatu behar dugula getzostar guztionak diren espazioak mantentzeko eta babesteko. Askotan egin ez den bezala. Eta bide horretatik doa gaurko udalbatzan talde honek ere gure taldeak aurkeztu duen mozioa San Martin eraikinaren inguruan. Ziur gaude borondate apur bat izan ez gero eta apur bat pentsatuz gero herritarrek egun behar dituzten zerbitzuak hobetu daitezkeela askartasun eta eraginkortasunez egun utzik dauden eraikin guztietan, udal eraikin guztietan. Horregatik guztiagatik baiezkoa bozkatuko dugu. Eskerrik asko, Jarrubia Anderea, González jauna, zeurea da hitza.
Egunon. Egunon, nire ustez, udalaren ondarearen emakida osoren ororen helburua da, emakidadunari elementu hori mantentzeko behar izanak ezartzea. Eta era berean, balorazio ekonomiko bat egin behar da, elementu horretan egingo den jarduera ororen arira. Emakida oroar esleitzen da obligazio eta eskubide batzuekin batera. Ondarea bera kontutan hartuta eta pleguetan ezarritakoak kontutan hartunda. Eta hau ez dut arrotasunez esaten, testu ingurua emateko esaten dut. Errotako udal eraikinaren esleipena edo emakida 2018 urtarrian egin zitzaion enpresa honi eta beraz 3 urte pasa dira. Beste 7 urte geratzen dira kontratuan eta urtebeteko 5 luzapen. 2020ko abenduaren 14an lehiaketa, borondatezko lehiaketa deitu zen eta administratzaile konkursal bat izendatu zen. Berarekin batzartu gara egoera ezagutzeko. Momentu honetan, fase komunean dago prozesua, pasiboa, zorrak eta gizartearen ondarea aztertzen ari gara eta administratzaile konkurtsala aldi berean negoziatzen ari da plantillako 12 langileekin, izan ere horietako asko irten daude, bizi dugun egoeragatik. Aurrekariak horiek izan da, administratzaile konkurtsalak epaitegietara jo zuen eta jakinarazi zuenez, hartzeko dunen lehiaketara jotzeko eskubidea dauka, bete behar batzuk betetzen ez badira, baina jarraitutasuna eman behar zaio langileria osoari gusaiatu gara epe guztiak agortzen prozesu honetan guztian. Kontratua ebatzi baino lehen. Nolanahi ere, udaletik sozietate emakidun berriari eskatuko zaio lortzen badugu behintzat, aplika daiteken legeriak eskatzen duena. Eta baita merkataritza epaitegiek emandako epaian ezarritakoa ere. Epai horietan obligazio zein eskubideak ezarriko dira. Esan bezala, epaitegiek esandakora egon beharko gara. Horren bestez, udaletik zer egin dezakegu? Prozesu desberdinak errespetatu, eta haiek ebatzi arte itxaron. Eta emakidaren eskandu arte, mantendu behar dugu eraikina, egoera honean mantendu, emakida do lizitazio berria etorri arte. Eta oposiziotik entzun dudanaren arira, ikusten dut kezkatu direla eraikinaz baina ez pertsonez. Eskerrik asko. Arbaitek txanda, Andrade jauna, zeurea da, bigarren txanda. Al final... Orduan, zer? Orain kubita jatetzea Bilbon irekiko du beste jatetze bat, Getxokoa itxi zuen eta Bilbora doa, obretan ari dira eta laizzer irekiko du. Administratzaile konkurtsala, itxaroten badugu lehiaketa publiko argitaratu arte eta justizia egin arte gure udalerrian, Bizpahiru urte egongo gara zain. Lehiaketa egin arte. Bizpahiru urtez egongo litzateke itxita jatetzea. Horren bestez, behar bada subrogatzaren alde egin beharko dugu, duela 2 urte esleitu bazen, lehiaketa berri bat egin ordez, behar badaiek izan dezakete irten bideren bat, aukeraren bat, konpontzeko. Ez dakit hori berez oso ondo dagoen. Izan ere, enpresa sortzeko asmoa zuen horrek lehiaketara aurkezterik zuen. Lehiaketa publikotik pasatzea pleguak errespetatuz. Kafetegirarekin geratzea norbait parte hartu izan gabe lehiaketa horretan pleguak bete gabe eta eskubideak bere gain har ditzake? Duela 2 urte parte hartzea zuen. Eta kezkatzen hau benetan azkenengo gauza bat. Zuek esan duzue, udal arduratuko dela eraikina zaintzeaz. Horrek asko kezkatzen dau. Udal arduratuko da. Algortako gasolindegia. Eraikina udalak gauza bera egingo duela. Tapiatu egin genuen hormigoiarekin, jenta sartzen delako, gero San Martin eraikina hor ere gauza bera, usategi kafetegia, hor ere jenta sartu zen, zu eman zioten, berriro atera, berriro sartu, zu eman berriro. Hori da zuen udalak egiten duen zaintza lana? Ez da ereduzkoa, eta kontratazio ere ez. Beraz, zer esan dezakegu?
iragartzen ari garrena gertatuko dela. Tapiatu beharko da, pintada, grafitiak, jendea bertara sartuko da lotara, eta azkenean hortxe bukatuko da kubita jatetxearen historia. Jauna, beste norbaitek hitza hartu nahi du. Uribe de la Espriella Andrea, zeurea da hitza. Bai? Bueno, guk ez dugu nahi eztabaida hau baliatzea bandalismoaren erantzuleak seinalatzeko Alderdi Popularrak egin bezala, gure ustez ez dugulako iritzi hori partekatzen ez alderdi politikoen partetik ez herritarren partetik. Beraz, dezagun irakurketa hori alde batera, benetan Alderdi Popularraren bakarri delako, eta guk aukera aprobetxatu nahi dugu berriro adierazteko gure borondatea, ezta? Elementu historikoak azkar babestearen aldekoa. Gainera, zinegotzi batek esan du baita ere, eta, hau da guk uste duguna, hartzekoen lehiaketan egon eta gero, eta erten egon da langileak, orain Bilbora eraman nahi badute jatetzea, guk espero duguna da mantentzea lan hori, langileen kontratu hori, hemen ez bada, Bilbora eramatea. Hori komentatu dugu, baina, gaia atera duzuenez, osoko bilkuran bertan, interesgarria da ikustea udalak baduela borondatea langileen lan eskubideen alde. Enpresa berriaren kasuan baita ere. Denbora pasatzen dela ere, beraz, positiboa izan daiteke horrelako zerbait ezatea. Udal talde alde batetik, azkar jardu nahi du, lehiaketara aterata, eta langilekiko kezka ere badu. Antza denez izango dute aukera bat. Eskerrik asko, beste norbaitek, hitza. Bai, ez dakite Gonzalo... Piztuta egon da, barkatu. Momentu bat. Amatatzea. Momentu bat. Ez dakit, bale. Bai, Gijarrubi Andrea, zeure da hitza. Bale, azkar batean, noski gogoratzen garela ere langileekin kasu honetan. Kasu honetan, eta beste hainbat kasutan ere bai. Kontua da, gai honetan, hitz egiten ari zala udal eraikinaren inguruan, eta horretan zentratu dugu gure argumentazioa. EH Bildutik noski, espero dugula langile horien eskubideak bermatzea, langile horiek lan egiteko aukera izaten jarraitzea, espero dezagun bezala ere, kasu honetan ere gogoratzen gara beraiekin, baina, beste kasu batzuetan ere, Getxo Kirolakeko langileekin ere, eta beste batzuekin ere gogoratu izan garen bezala. Eskerrik asko. Beste norbaitek, hitza, ez? Bozketara pasatuko ginateke. Kontrako bozkak. Ez, parkatu. Ez daudez. Parkatu. Abstentzioak. Horren bai. Abstentzioak. Bai, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV. Eta aldezkoak. Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak ditugu. Honez 9. puntura pasatuko gara. Getxo EH Bildu Alderdiko Udal Taldeak aurkeztutako mozioa. Getxon etxebizitza turistikoen afera arautzea. Entzuten da? Bai. Vale. Mozio irakurriko dut. Jakina da, teknologia berrien erabilera turismo egiteko alojamendu mota ezberdinen zabalkunda ekarri duela. Gero eta jende gehiago da turismoa egiteko etxe bizitza turistikoaren kontratazio betatzen duena. Izan ere, sarrita modalitate erosoagoa izan daiteke, familiarekin bideratzen duenarentzat, maskota batekin oporretan doanarentzat, edo lagunekin taldean planak egiten dituenarentzat. Euskal Autonomia Erkidegoan fenomeno honi aterpe legezko eman zion uztailaren 28ko 13/2016 urteko turismo legeak. Bertan, bi modalitate ezberdin aitortu egiten dira. Etxe bizitza osoa jarduera turistikora bideratzea, edo etxe bizitza partikularretako logela bat, edo gehiago jarduera ekonomiko honetara bideratzea. Lege honetan, oinarrizko arauketa baino ez denez jasotzen, uztailaren 28ko 101/2018 dekretua onartu egin zen jarduera honen gutxienekoak ezartzeko.
Honen arabera, etxe bizitza partikularra bere osotasunean edo logelaka turismora bideratu nahi izan ez gero, nahikoa da Eusko Jaurlaritzaren turismo sailean erantzukizunpeko adierazpena aurkeztearekin. Erantzukizunpeko adierazpen horretan, administrazioari besteak beste, adierazten zaio etxe bizitzak hirigintza arloko udal arauekin bat egiten duela. Jabetza horizontaleko arauak errespetatzen dituela eta dekretuan ezarritako betebeharrak betetzen dituela. Dekretuaren 11. artikulutik 19. artikulura ezarritako betekizun horiek baina minimoak dira. Hori dela eta udalerri ezberdinek azken urteetan jarduera hau arautzari ekin diote egoerak esku artean eztanda egin baitie. Donostia eta Bilbo horren lekuko dira. Kasuan kasu, eztabaidatu genezake bakoitzak hartutako bidea egokia edo ez egokia izan den, edota legez kanpoko etxe bizitzei aurre egiteko nahikoa izan den, baina gaia arautzeko beharra egon badagoela ukaezina da. Etxe bizitza eskubide subjektiboa den heinean ura bermatu beharra dugu. Ezaguna da, giztostarrentzat azken urteetan izandako gazteen exodoa. EH Bilduren eta udal gobernuaren arteko negoziazioaren ondoren, abian jarririko emantzipazioarako diru laguntzek exodo hori arintzea dute helburu. Baina konponbidea eraginkorra izan dadin, gaia bere osotasuna landu beharra dago. Getxon, alokairura bideratzen den etxe bizitzen kopurua urria da, eta bere prezioa aldiz neurriz kanpokoa. Bitartean, Eusko Jaurlaritzako turismo sailaren erregistroan egun 94 etxe bizitza erregistratua daude. Beraz, berandu izan baino lehenago, fenomeno honi behar bezala heldu behar diogula uste dugu jokoan asko dugulako. Azken finean, ezin dugulako onartu gure gazteek aldameneko udalerrietara alde egitea edo gure kasko historikoaren bizitza heriotzara kondenatzea etxe bizitzetan negozioak zabaltzen diren bitartean. Donostian edo Bilbon nahiko txoa egite honen azken honetaz. Beraz, egoerari aurre hartzeko garaia dela argi dugu. Ez dugu ukatzen turismoak gure udalerriari ekonomikoki egiten dion mesedea, baina onartezina da ondorioz espekulazioari eta alokairuen prezioa garrizitzari bide ematea. Turismoak ezin du gure auzokiren bizitza eragotzi eta noski ez dugu onartuko bere ondorioz gure auzokidek udalerria utzi behar izatea. Arestian aipatu bezala, modu legezkoan 94 dira gaur egun Getxon ditugun etxe bizitza turistikoak. Udalerri mailan aurreketa preporik ez dugunez, 101/2018ko dekretuak ezarritako betekizunak errespetatzea nahikoa da jarduera hau aurrera eramateko. Hortaz, dekretu honekin, 25 metrotik gorako azalera erabilgarria duen edozein etxe bizitza bideratu daiteke jarduera turistikora bizitoki erabilea baldin badu. Hots, edozein solairutan ganatu daiteke negozio hau eta hau ez da irisgarritasun bete behar. Honek ez du irisgarritasun bete behar. Udal arauketa espezifikorik egon ezean jarduera hau debeketatzeko modu bakarra da Jaurlaritzako erregistroan etxe bizitza inskribatu horretik jabego komuniketa bakoitza jarduera ebaketua izana edo debeku hori estatutuetan jaso izana jabetza erregistroan debekua formalki inskribatuz. Baina azken hau ezjakintasunatik gutxitan gertatzen da eta auzokideak erreakzionatzen dutenetarako berandu egi da etxe bizitza turistikoa jada erregistroan erregistratu hartuko delako. Ez baita komunitateen baimenik behar jarduera hasteko. Bizikidetza aldetik sor daitezkeen eragozpenak handiak dira. Segurtasun falta, sentsazioa, ez ezagunak portaetik gora eta bera ikusterakoan, zaratek gaueko ordu txikitan, bizitza erritmoa ez baita berdina goiz danera egiten direnenak edo oporretan zaudenean. Horren ondorioz, udalerri askok erabaki izan dute etxe bizitza turistikoak soilik jar daitezkera bizitoki erabilera duen lehenengo solairuan. Hau da, horietan ezin izango da sekula jarduera garatu etxe bizitza baten gainean. Horregatik guztiagatik, Getxoko udalbatzari honako erabaki proposamena luzatzen diogu. Bat, udal teknikariek gaia behar bezala aztertu eta arauketa proposamena egin dezatela jokoan dauden interes ezberdinak batu daitezen. Hots, etxe bizitza eskubidea, auzokideen eskubideak eta jarduera ekonomikoa garatzeko eskubidea. Bi,
Getxo etxebizitza turistiko erraldoia bilakatu ez dadin Gasteizen egin izan duten bezala, etxebizitzen ehuneko jakin bat soilik bideratzeko aukera egon dadila jarduera ekonomiko honetara. Beti ere bizitoki erabilera duen lehenengo solairuan. Eta 3, gure udalerriko gune historikoan den portu zaharrean bizitza bermatze aldera mekanismoak aurreikusi ditzatela jarduera ekonomiko honek auzoa ito ez dezan. Mila esker. Bueno, Parkatu. Bai, enmendakin bat daukagu jartzeko. Bai, Uriarte Anderea, mesedez. Mikeleri iritsi behar zaio, Aio jauna, desagertu zaigu pantailatik. Ea berkonektatzerik daukan. Bai? Bai? Entzuten da? Bai, irakurri egin behar du. Uriarte Anderea, irakurtzen duzu? Bai, dakargun emendakina irakurtzera noa. Getxo bigarren puntuan aldaketa bat egitea izango litzateke neurri zehatzegiak aitatzen direlako. Eta orduan, Getxo etxebizitza turistiko erraldoia bilakatu ez dadin, administrazio publikook daukagu tresnak araudiak eta erabiltzea beste hori batzuetan garatutako neurriak aztertzeko eta gure errealitatera egokitzeko, getxokora, geurera. Eskerrik asko, Bildosola jauna. Bai, entzuten da, ez? Entzuten? Bai, entzuten da. Bale, irakurrien dugu eta onartzen dugu, behintzat, aurrera pausua da, lanean hasteko, beraz, onartu egiten dugu. Bale, orduan, defentsarekin hasiko gara. Bai. Mozioan argi geratu da zein den gure ikuspuntua honen inguruan, eta, argi geratu ere bai zein den arazoa eta zein den horri emanatzaion irtenbidea, aurretik aipatutako hiriek aktibatu dituzten mekanismoak arazoa aragatu ez dadin, izan ere legea oso malgoa da eta gaur egun dagoen egoera ekonomikoa ikusita, hor negozio aukera ikusi ezakete espekulatzaileak etxebizitza turistikoetan inbertitzarekin. Garaiz gabiz negozio horren buma gure herrian gelditzeko edo ekiteko eta eskatzen dugu ez dadila berandu izan beste hainbat kasutan gertatu den bezala, ez dadila berandu izan hori ekiditeko. Etxebizitza mota hauen igoerak, aipatu bezala, etxebizitzen garestitasuna dakar, bai alokairuan eta bai salmentan. Eta, mozioan aipatu bezala, gazteen emantzipazioa eta herritarren etxeak erosteko ahalmena, azkenean gutxitu egiten du.
era hontako negozioak. Horrez gain, gertatu daiteke, hiriko hainbat aldetan arazoa ekarri izake, zonifikazioaren arazoa hain zuzen, eta zonifikazio horrek ez dio onurik egiten gure herriaren funtzionamenduari eta bizitzari eta desoreka sortu itzazkelako, eta horregatik mugatu beharra dago Gasteizen egin den moduan. Guri egoerak asko kezkatzen gaitulako aurkeztu dugu mozioa, eta espero dugu udal gobernuak biegonez ikustea. Besterik ez. Eskerrik asko. Beste norbaitek hitza hartu nahi du. Uribe de la Espriella, Andrea, zeurea da hitza. Gracias. Berriz ere, aipatzen ditugu etxebizitza turistikoak hemen, eztabaida hori egin dugu beste espazio batzuetan, adibidez informazio batzordeetan. Orduan, ikusi dugu gobernu taldeak ez zeukala ideiarik arauketa horretan aurrera egitea. Horregatik, gaur esan nahi dugu posten gaituela, ematen duelako adostasun maila altua lortuko dugula. Uste dugu, eztabaida hau izan behar dugula eta posten gaitu ikusteak benetan mozio honen ondorioz, hau da EH Bilduren mozioagatik eta EAJaren eta PSeren emendakinaren gatik, hasiko garela eztabaidatzen. Horrez gain, uste dugu orain merkatua lasai dagoela pandemia dela eta gian momentu ona izan daiteke aprobetxatzeko hori arautzeko eta horregatik alde bozkatuko dugu. Uste dugu horrela erakusten dugula gure udalerrian aurreikuspenak egingo ditugula. Premiazkoa delako behar hori hor dago eta egongo da eta Getxon prest egon behar gara horretarako. Garrantzitsua da gogoratzea, nola ez, ondorioak ekartzen dituela egitate honek, hau da, gero eta etxabizitza gehiago daude alokairu turistikoan eta EH Bilduko kideak esan duen bezala, horrek eragiten du lehenik eta bain prezioak garestitzea, bai alokairuan, bai salmentan. Eta horrek eragiten du betiko etxebizitzen eskaintza murriztea, baina gainera gure udalerriak eta auzoak aldatzen dira erabat. Hori zertarako? Biztanleria egonkorra murrizten da eta aukerak murrizten dira. Mozio honek proposamena bat egiten du erabilera turistikoko etxebizitzak arautzeko, baina horrez gain etxebizitzaren arazoa aipatzen du. Hala, erosketa prezioak eta alokairu prezioak oso garestiak dira eta kasu batzuetan ezinezkoa da horiek ordaintzea. Hala, batez ere gazteek erabakitzen dute beste herri batzuetara joatea ezin dutelako alokairua hemen ordaindu. Beharrezkoa da gizarte alokairua sustatzea eta hutsik dauden pisuak mugiaraztea. Horrez gain, ordenantza bat ezarri beharko litzateke etxebizitza turistikoak arautzeko. Jakiteko nola eta non egon daitezkeen horrelako etxebizitzak eta gainera, babes eta aurreikuspen neurri bat izan beharko litzateko. Oso ados gaude gobernu taldearekin eta esan beharra dago harritutak gaudela. Izan ere, batzuetan esan dute, ez zutela pentsatzen etxebizitza gutxi zeudenik Getxon. Hau da, etxebizitza gehiegi zeudenik Getxon turismora zuzenduta. Hala, espero dugu etorkizunean ordenantza horretan lan egitea eta adostasunik handiena lortzea sektorean. Gainera, zeharka landu behar dugu turismo jasangarria inklusiboa, irisgarria sustatzeko eta operadore handien eskusoilik ez egotea. Batez ere gustatuko litzaiguke auzokideen eta herritarren iritzia kontuan hartzea, adibidez, Portu Zaharreko herritarren iritzia kontuan hartzea, bertan egoten direlako turista asko, mila esker. Eskerrik asko, Díaz Andrea, zeurea da txanda. Egunon denori, mila esker alkate Andrea. Bueno, Eskerrik asko EH Bilduri onartu izanagatik guk proposatutako zeharkako emendakina. Uste dugulako garrantzitsua dela gai honetan adostasuna lortzea denok gaudelako kezkatuta horrekin. Garai berriek paradigma berria eta paradigma aldaketa ekarri digute bidaiatzeari dagokionez. Eta orain turismo mota berriak ditugu, adibidez pisu turistikoak ditugu eta berez ez dira arazo bat izan behar. Beti ere modu masiboan hasten ez badira. Esan bezala, gure herritarren bizimodua alda dezakete. Eta gainera, besterako ondorio batzuk eragin ditzakete gentrifikazioa, prezioen igoera, etxebizitzarik ez egotea alokairuan, eta bar luze bat. Horregatik guztiagatik, uste dugu garrantzitsua dela udaletik
arautzea erabilera horiek eta mugak jartzea, hain zuzen ere interes guztiak uztartu ahal izateko eta oreka bermatzeko turismo hobetzeko gure udalerrian. Hori guztia gure herritarren interesak kaltetu gabe. Momentu honetan, hala, Eusko Jaurlaritzaren datuen arabera, Getxon 86 etxebizitza turistiko daude inskribatuta eta 89 pertsona fisikoenak dira eta 7 pertsona juridikoenak. Hala, datu horiek erakusten digute nola dagoen eredu hau hemen Getxon eta ematen du momentu honetan operadore handiek ez dituztela etxebizitza horiek. Eta horren ordez etxebizitzak familia kudeatzen dituztela. Hala, hirugarren batek eskaera bat egin zion Eusko Jaurlaritzari etxebizitza horiek arautzeko eta Eusko Jaurlaritzak udalaren aldeko txostena behar du. Hala eta guztiz ere udaletik horrelako kasu bat dagoenean eta pentsatzen badugu lizentzia aurka doala, uda herriaren interesen aurka doala, ezin dugu aurkako txostenik egin ez dagoelako arauketarik. Eta hori da guri gertatzen zaiguna. Arauak errespetatzen du udal autonomiaren printzipioa eta hori ona da. Udalerri bakoitzaren idiosinkrasia kontuan har daitekelako, baina komeni da arautzea. Hala, ez egu komeni arauketarik ez edukitzea, aukerarik ez dugulako sektorean jarduteko eta gure herritarren interesak defendatzeko. Horrez gain, azaroan, Auzitegi Gorenak epai bat eman du errekurtso baten aurka. Hala, bermatu egin du Bilboko udalaren ebazpena horrelako lizentziak mugatzeko. Bilbok bermea dauka bere arauketarentzat eta horrek esan nahi du mehatxu bat eduki dezakeela Getxok hurbil dagoelako eta interes turistiko handia duelako. Hala, EAEko udalerri desberdinetan eredu desberdinak ikusi ditugu eta guk uste dugu txosten teknikoa behar dela eta aukera ona dela eztabaida hori bermatzeko, sustatzeko eta denon artean adostutako arauketa lortzeko. Baina valorazio teknikorik gabe ezin dugu irizpiderik eman, ez dakigu nola egin behar den, ez dakigu nola mugatu behar den, hori proposatzen zen jatorrizko mozioan, baina oso garrantzitsua da egoera erabat aztertzea eta orduan hartzea erabakia. Horregatik guztiagatik alde bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Eta Elorza jauna, zeurea da hitza. Eskerrik asko alkate Andrea eta egunon guztioi. Hain zuzen ere, mozioak esan bezala, indarreko legeriak gutxienekoak esartzen ditu eta udalerriek arauketa zehatzagoa esar dezakete alokairu turistikoaren eremuan. Hori esan da, lehenik eta behin aitortu behar dugu, gaur egun, guk ez dugula eskari handirik ikusi, ez dugu uste eskari edo kesa nabarmenik dagoenik herritarren artean apartamentu turistikoak arautzeko edo udalerriaren eskumenekoak diren kontuak arautzeko, baina eskaririk ez dagoenez eta gutxieneko eskuartzeko egoera kontuan hartuta uste dugu ez dela beharrezkoa zuek proposatzen duzuen arauketa egitea. Horrek ez du esan nahi, etorkizunean beharrezkoa izango ez denik. Agian hori aztertu beharko dugulako, baina gaur egun uste dugu ezetz. EH Bilduren mozioan beste kezka bat azaltzen da, eta horrek ez dauka zerikusirik apartamentu edo pisu turistikoekin. Esaten da, gazteak beste herrietara doazela eta alokairua garestia dela. Hala, eta esaten da, Getxo oso garestia dela alokairuari eta salmentari dagokienez. Esaten da oso etxebizitzak gutxi daudela alokairuan eta oso garestia dela alokairua. Hala eta guztiz ere, pentsatzea alokairuaren arazoa lotuta dagoela apartamentu turistikoerekin, aurren pentsamendua dela esan genezake. Hala, alokairuaren arazoa beste bat da eta askoz larriagoa. Besteak beste, legeriak aukera ematen du errentak ez ordaintzeko eta horrek ez du alokairua debekatzen. Hala, pertsona batek aurrezpenak baditu bigarren etxebizitza batean, bere pisua alokairuan jartzen badu, ikus dezake errenta ez diotela ordaintzen eta agian prozesu judizial batera jo behar du bertan dauden pertsonak kanporatzeko eta gainera horrek ez du bermatzen errentak jasoko dituenik edo maister hori aterako denik, baina zein aukera dauka jabeak ez alokatzea edo zuzenean pisu turistikoen plataformak kontratatzea. Errenten kobroa bermatzen dutelako eta momentu honetan galdera hau egiten dut.
Zer egin dezakegu Getxoko udaletik, gure eskumenekin? Ezer edo oso gutxi. Ezerrez edo oso gutxi. Hala, udalak neurri eraginkorrak ezarri beharko lituzke alokairua sustatzeko eta horrek murriztuko luke gure merkatua Getxon eta alokairu pisuen eskaintza areagotuko luke, baina gobernu taldea ez dago eta ez dugu itxaroten edo oso neurri eskasak esartzen ditu. Hala, Getxon etxebizitzaren arazoa askoz larriagoa da eta ez da konpontzen alokairu turistikoa arautzen gustatuko litzaguke ala izatea, baina ez da horrela. Gure gobernu taldearen etxebizitza politika ez da existitzen. Ez daukate etxebizitza politikarik eta ematen du ez dutela izango. Hala, ez digute inoiz azaldu zein den bere plana etorkizunera begira etxebizitzaren eremuan. Galdetu nahiko nuke honako hau. Zein da gobernu taldearen plana etxebizitzaren eremuan? Lantaldeak eta prozesu asko egin ditugu, prozesu parte hartzaileak eta herritarrek bere iritziak eta eskariak azaldu dituzte. Eta beti premia gisa etxebizitza aipatzen da. Hala eta guztiz ere, partxeak besterik ez ditugu jartzen eta horrela lortzen dugun gauza bakarra hauze da. Getxo, Espainiako udalerririk garestienetakoa izatea eta gero eta biztanleria gutxiago edukitzea. Hala, baki zein den egoera, baina gogorarazi nahi dizuet, zuek alderdi zehatz batzuetan zaudetela eta gobernuen parte zaretela eta haiek etxebizitza politika desberdina sustatu ahalko luketela. Eta orain arte neurriak besterik ez dira hartu. Jabeek aukerarik ez izateko utzik daudena pisuak alokairuan jartzeko. Zuek gobernuek eta zuen alderdiek horrelako egoerak mantentzen dituzte eta ez dute bat ere laguntzen. Eta zehazki aipatuko ditut EAJ-ko eta EH Bilduko kideak. Hala Espainiako gobernua babesten duzue presoekin lotutako politiken truke eta ez duzue pentsatzen benetan zer nahi duten herritarrek, zer eskatzen diguten herritarrek, etxebizitza politika ona, kalterik eragiten ez diona inori eta benetan laguntzen duena. Hori da gure gizartearen eskaria. Mila esker. Eskerrik asko, Elorza jauna. Eta Uriarte Anderea, zeurea da hitza. Eskerrik asko, Alkate Anderea, egun ondan hori. Bueno, gaurko mozioan, egia esan, turismo diseinu ikuspuntu batetik jorratzen gabiz, opor sasoian edota lan arrazoien gaitik kanpora goazenerako turismo egiteko mota hau jende askorentzako abantaila da. Berton EH Bilduk emoten dauzan arrazoien gaitik edo beste batzuen gaitik. Hainbat lekutan, ostatu mota honek eukidauan arrakasta begibistakoa da. Hainbat bizitarientzako onuragarria dan ostatu mota dalako eta hainbat getxotarrei be onura ekarri lekiolako. Alandabe, jakitun gagoz, ostatu klase honek be aldetzarra daukazala. Turismo kudeak eta turismo herri diseinu ereduaren inguruan bagabiz, etxe bizitza turistikoetan oinarritutako turismo mota hau ez da gure lehentasuna. Arrazoi honegaitik be, Getxoko turismo bulegotik gaur egun ostatu mota hau herriaren sustatzaren atzetik be ez gagoz. Naiz eta errealitate bat izan, jaubeen eskutik eskaintza bat egon eta bezeroen aldetik eskaera bat. Mozioan emondako hainbat datu zehatzak ez izan arren, esaterako Getxon dino 94 etxebizitza turistiko legedi barruan dagozala, udalak 32 baino ez deutzo oniritzia emon. Beste batzuk tramitean dagoz eta beste batzuei uko egin jake. Beraz, egia da, Eusko Jaurlaritzako erregistroan 94 dauzela, baina, 96 baina gero beste tramite batzuk egin behar dira udalagaz. Beraz, udalean legez, gaur egun 32 baino ez dagoz. Beraz, jarraipena egiten dautzagu. Daturen bat gehiago zehazterren, Getxon 30.000, 33.000 etxebizitza inguru dagozan momentutik 32 baino ez dagoz. Beraz, proportzio apur bat ikusteko zelan dagoan. Orain, datuak eskuan eukita, momentuz guztiz premiazkoa eta nahitaezkoa ez dela esan geinke. Getxon zorionez ez daukagu Donostin sasoi eta leku zehatz jakin baten edo Gasteizeko eremu jakin batzutan egondan arazorik. Are gitziago, Bartzelonan egon daitekena, baina gaia badakigu garrantzitsua dela. Gai honen inguruan, ikamika juridiko asko dagoz. Orain dela urtebete Justizia Auzitegi Nagusiak Donostikoa bertan bera itxieban. Eta lehiaren agintaritza be, hor dago bere txostenak eta arau honen kontra eginez egiten dan edozein ordenantza edo araudiren atzetik.
Sustapen ekonomiko esparrutik egia da tresna garrantzitsua izan daitekela ostatu mota hau, baina bizikideen ostatu tradizionalaren arteko bizikideen ostatu tradizionalen arteko oreka eta lurralde oreka garrantzitsua dira guretzako be. Hortik gure emendakin proposamena. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bigarren txandan. Bildosola jauna, hitza hartuko duzu? Bai, zeurea txanda. Bai, ez dakit entzuten denik ez dut entzuten, baina, bueno. Bueno, eskertzekoa Elkarrekin Podemosek aldeko bozka emango diola, eta esan dituen hitzengatik eta egin duen analisi arin eta errazagatik. Argi utzi dugun bezala arazoa dagoela eta arazoa existitzen dela. Eskertzekoa Carmenek esandako hitzak, eta Carmenek esandako hitzen artean argi geratu da Bilduk erregulazio egin duela, eta erregulazio horren ondorioz, berak esan duen bezala, getxora arazoa etorri daiteke. Beraz, Alderdi Popularrari erantzuten, berak esan du, esan dituen hitzak ez ditut kontuan hartuko, azkenean argi dagoena da hemen ezin garela erregulazioaren zai egon, jakinda inguruko herriak erregulazioaz erregulatuta daudela, eta horrek ondorek ekar ditzazke ona, eta edozein merkatuaren funtzionamenduan oinarritzen baldin bagara, edozein merkatuak sartzen baldin baditu aldagai ezberdinak, aldagai ezberdin horrek kasu honetan, aldagai ezberdin horrek egingo dute prezioen igoera, eta hori argi eta garbi dago, hori da kapitalismoan oinarri bat, ez da sortan sartuko. Eta gero bai, aipatzea ere, ekarri duela, ez dakit zertara etorri den, ekarri duen gaia, eta espero dugu komodin hori berriro ere ez ekartzea, beste gauza batzutaz hitz egiten gaudenean, besterik gabe. Mila esker. Eskerrik asko. Bildosola jauna. Uribe de la Espriella Anderea hitza hartuko duzu? Muy brevemente. Labur. Berriz ere esan nahi dugu posten gaituela ikusteak behingoz eztabaida hau egingo dela adostasun handia lortu da osoko bilkura honetan, eta bai, aldeak ditugu, desadostasunak ditugu kudeaketari dagokionez, baina horretarako izapide bat egingo da, ordenantza hori esartzeko, eta nik uste dut alderdi politiko guztiok izango dugula aukera parte hartzeko, gure iritzia emateko, arauketa hori benetan beharrezkoa delako, funtsean, eta nik uste dut garrantzitsua dela hauz esatea. Espero dugu gaur hemen esaten dena gehiegi ez luzatzea denboran. Espero dugu 2021 gai hori jorratzea, ordenantza hori lantzea, eragile guztien parte hartzearekin, alderdi politikoekin, beharrezkoak diren azterlanekin, eta bar. Behar den bezala. Hala, orain ikusi dugu, pisu guztiak, hau da, pisu turistiko txat jasota dauden guztiek ez dutela baimenik izapidetze prozesuan daudela, interesgarria da horretan aurrera egitea, jarduera hori egiten dutenek, berme eta segurtasun handienarekin egiteko hori. Uste du garrantzitsua dela berriz ere galdetzea zein egoeratan dagoen apoa, askotan galdetzen dugu horren inguruan. Izan ere, horren inguruan hitz egitean eta pisu turistikoez mintzatzean, funtsezkoa da nire ustez mahaiaren gainean edukitzea eta buruan edukitzea apoaren aurrerapena. Hala, Alderdi Popularrak esandakoari dagokionez, uste dut oso garrantzitsua dela kontuan hartzea zer nolako eragina duen turismo mota honek alokairu prezioetan. Uste dut oso garrantzitsua dela hori ulertzea, etxebizitza arazoa, faktorea anitzeko arazoa da, eta ikuspegi desberdinetatik landu behar dugu, gutxik dauden etxebizitzak mugei arazi behar ditugu, alokairuak kontrolatu behar ditugu, indizeak ezarriz, eta zehatzago hitz egingo dugu eztabaida egiten denean, hau da, ordenantza eztabaidatzen denean. Mila esker. Eskerrik asko. Díaz Anderea hitza hartu duzu? Ez? Elorza jauna? Ez? Bai? No pensaba intervenir. Ez nuen hitz egin nahi, besterik gabe hauz esan nahi dut. Gonzalo Zorrilla Lekerikak esan bezala, gauza bera esan nahi dut. Alokairuentzako mugak, presioentzako mugak. Zentzu horretan esar daitezkeen
muga komertzial guztiak, etxe bizitzaren eremuan, bai. Paperean oso osasungarriak dira, oso santsuak dira eta oso eraginkorrak dira, baina luzera, besterik gabe etxe bizitza garestitzen dute. Eta hori ez dut nik esaten. Ez, hala, beste herrialde eta hiri batzuetan, zerga ordenantza desberdinak ezarri dituzte alokairua arautzeko eta etxe bizitzen salmenta arautzeko eta besterik gabe, higiezinak murriztu dira eta eskuragarri daudenak garestitu dira. Besterik gabe gogoeta hori egiten dut. Zuek berriz ere pentsatzeko, hain zuzen ere lortzeko benetan getxoko etxe bizitza gehiago ez garestitzea eta herritar guztiek erosi ahal izatea. Izan ere, apurka lortzen ari garena da, are garestiagoa izatea, bai alokairua, bai salmenta. Hau da, etxe bizitzaren presioa oro har garestitzea, hori da lortzen dugun gauza bakarra eta gainera, gero eta gutxiago daude, gero eta etxe bizitza gutxiago daude eta gero eta herritar gutxiago ditugu eta Espainian hiririk garestienetakoa gara. Mila esker. Eskerrik asko, Uriarte Anderea, ez, bai, ez. Beraz, bozketara pasatuko ginateke, mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV eta Elkarrekin Podemos, parkatu. Eta abstentzioak, ez, eta kontrakoak Partido Popularrekoak ditugu. Orain bain nik uste dut 5 minutuko atxeden aldia berriro gela irekitzeko egingo dugula, aireatzeko. Eta gauzatxo bat bai gogoratu nahi dizuet, maskarillakin zaudeten pertsonak mesedez maskarilla ondo jarrita erabili, batez ere hitz egiten dugunean. Eskerrik asko. Zerbait egin barruan.
Claro, que eso gainera ez deko sorpresa, digo, ez mila biar gazten eguna. Horregatik, nire dia eraman. Claro. Bueno, baina hori zuke, ez dakit zentroan eskertu behar duzu, hori duzu sartzen aplikazio bertan? Segun eta zentroak. Ikastetxe batzuetan bai, beste batzuetan. Ez que ni zuzenean sartzen dut aplikazioan, zueke jakina edo hori badakazuen, ez da? Bai, aplikatiboa, eskuntzak aplikatiboa, baina kontua da, segun eta zentroa plentzikoek dana egiten da behola. Baina gero beste batzuetara zoaz eta ez daukien nio ikaten. Euskadi, .4. La digitalización. Bai, nio daude faseak eta faseak. Kontzigen ikita baina putina. Bueno, bagaude guztiak, hor jendea falta zaigu. Ondiño. Bai, orain bai? Ez? Arantzarrika falta zaigu. Hemen nago, Vale, oso ondo.
Jarraituko dugu 10. puntuan mozioetan. Getxo Bildu Alderdiko Udal taldeak aurkeztutako mozioa. San Martineko eraikina birgaitzeko eta erabilera ematea. Gijarrubi Anderea. Bai, egunon guztio berriz. Ez dira gutxi udalak dituen ondare jabetzak, zoritzarrez horietako batzuek ez daukate egun erabilera propiorik. Hortaz, denboraren joanaz, horietako asko ondatzen ari dira. Erabilera ezak dakar kasu askotan mantenurik eta gaurkotze lanik ez egitea horietan, eta era berean epertain luzean eraikinaren beraren narriadura. Beraz, ondatze kasu horiek saiesteko biderik egokiena zera da eraikinak erabiltzea, zerbitzu ezberdinak eskaintza horietan, bide batez horiek mantenduz eta beharrezko inbertsioak eginez. Urtetan erabili gabeko utzitako espazioen atontzeak eta birgaitzak askoz ere inbertsio handiagoa derrei du, egunerokotasunean erabiltzen diren horiek baino. Lehenengo kasu baten aurrean gaudela esan dezakegu. San Martineko eraikinaren inguruan hitz egiten dugunean. Urteak igaro dira jada, getzelanek eskaintzen zuen zerbitzu emateari utzi zuenetik, eta ordutik utzik dago etzea. Utzik egon da, erabilerarik gabe, mantentzen lanik gabe, berrizte lanek gabe. San Martin eraikina gure herriko eraikin mitikoa izateaz gain, Algortako bihotzean dago, erdigunetik gertu. Hortaz, leku egokian dago edozein udal zerbitzu bertan eskaini ahal izateko. Dagoeneko eskaintzen diren zerbitzuak bertan kokatu ez ezik badira beste aukera batzuk ere espazioari bizia eta behar duen eguneratzea eman diezaiogun. Espazioak daukan ezaugarritzari begira aukera egokina topatu daiteke. Izan daiteke herritarren zerbitzurako bulegoa, torrenekoa bertara eramatea, eta izan daiteke arte aretoa egokitze lanak egin ondoren, eta izan daiteke herri honetako mugimendu feministak sarri eskatutako emakumeen etzea. 11 erabilera izan ditzake. San Martineko etxe zuriak. 11 proiekturen etzea izan daiteke. Horrela lortuko genuke eraikinak hiltzen ez ustea. Mantenurik gabe erortzera eskondenatzea. Horrela saiestuko genuke 10 urte barru eraikina eraitzi behar ez izatea, agian dirutza inbertitu behar delako egiturazko arazoak izango dituelako. Orain garaiz gabiltza Getxostar ororen ondarea babesteko eta espazio orok beharko lukeen bizitza emateko. Agustia aintzat harturik honakoa da Getxoko Udalbatzak onartzen duen akordioa. Lehenengoa, epe labur ertainean San Martineko eraikinak jaso ditzaken edo eta jaso ahalko lituzken jarduerak aztertzea, bigarrena San Martineko espazioak jarduera berria eskaintzeko egin beharreko birgaitze egokitzapenak gauzatzea epe ertain batean. Eskerrik asko. Jarraituko dute nire topatzen baldin badut, behintzat. Mozioan argi azaldu dugu jada gure posizioa kasu honetan, baina berriz ere gaurko udalbatzan utzik dagoen eraikinen baten inguruan, udal ondarearen inguruan aritzen gara, kasu honetan San Martin eraikinaren inguruko proposamena dakargu, kezkaz eta arduraz begiratzen diogu utzita dauden eraikinei, horrela adierazi dugu behin baino gehiagotan, are gehiago udal eraikinak badira. Izan ere eraikinak edo etzak utzita usteak, horiek berauek ondatzea da karraskotan. Erabilera ezak zarri eraikin espazio bat kondena dezake, ez dugu lertzen nola Algortako bihotzetik horren gertu dagoen espazio bati nola ez zaion erabilerarik emoten, nola ez den inbertziorik egin ura egokitzeko eta nola ez zaien bertan herritarrei zerbitzu bat eskaini. Ziur gaude egun herritarrek dituzten zenbait beharren etzea gordeleku izan daitekeela, aurretik esan bezala. Herritarren arretarako zerbitzua esaterako edo eta eukituz arte areto bat, aipatu dugun bezala, zergatik ez, Bilbon egin berri duten bezala emakumeen etzea, ez? Ezakigu ziurtasunez zen izan daiteken zerbitzua, erabilera, horregatik ez duguna izan zehaztu mozioa, uste dugulako azkenean aztertu beharra dagoela ze zerbitzu eman dezakeen bertan. Baina badakigu 11 erabilera izan ditzakeela. Argi daukaguna da erabilerarik eman ezean espazioa heriotzera kondenatzen ari garela. Erabilera ezak, esan dugun bezala, eraikin batean egin beharreko mantenua zein inbertzioa deusestatu ohi du, azaleko kalteak zin estrukturalak zorraraziz askotan. Espazio batez erabiltzeak eta mantenurik ez egitea, epe ertain luze batean inbertzio handiagoa eskatzen du, aipatutako kalte horiei aurre egin ahal izateko zailtasun ekonomiko gehiago egon daitezkeelako. Bada esan bezala, erabiltzen ez diren espazioak lehenago zein beranduago heriotzara kondenatzen dira. Eta hori da, hain zuzen ere, mozionen bidez saiestu nahi duguna. Inbertzio baten bidez, San Martin etzaren berpizkundea gertatzea da lortu nahi duguna mozionen bidez. Herritarren zerbitzurako jarriz da mozionen bidez erdietzen nahi duguna.
Uste dugu erabaziegia dela Getxoztar guztion ondarea den eraikinari erabilera bat eskaintzea, zeinen bidez Getxoztar guztioi eskaintza bat egingo diogun. Eta uste dugu, kontrara, ez da naziegia dela gure ondarea guztion ondarea hiltzera kondenatzea. Eskerrik asko, Guijarrubia anderea. Eta Uribe de la Espriella, zeurea da txanda. Creo que muchos hemos manifestado. Uste du talde askotatik esan dugula erabilera berria eman behar diogu San Martin etxeari. Kokapen ezin hobean dago eta abandonatuta daramatza urte asko. Higiezin honen egoera gero eta okerragoa da kontserbazio aldetik. Eta badirudi udal honetatik funtzio publikoan manei zaiola. Denborarekin zikintasunez bete da egoitza eremuan dagoen puntu hau. Gainera aurrentzako parke badauka hurbil eta bizilagun ugari pasatzen dira bertatik. Nik uste dut mozio hau momentu honean datorrela, egokia dela, eta udal taldetik ez dute proposatu erabilerarik eraikin honetarako. Nahi dugu jakin ze predisposizio duten horretarako. Izan ere, aurrekontuen aurreproiektuan islatu zuten guk, aldeko bozka emango dugu, noski. Hori bai labur geratzen da ez delako definitzen zein erabilera publiko eman alzaion, baina tira guzti dugu babestu beharra dagoela San Martin etxea, gure ondarea delako. Are gehiago, guk aurrekontuen aurreproiektuari aurkeztutako emendakinetan komentatzen genuen emakumeen etxea egin zitekela bertan. Baina ben mila gauza egin daitezke, aipatu direnak. Egoitza ere izan daiteke eparako, udal jabetzakoa izango litzatekelako. Espazio egokia da, gainera osasun egoera kontutan hartuta. San Martin etxea erabiltzeaz gain, eremua hobetzen lagunduko dugu, itxuraz, bertan hondakin mantak koltsoiak eta denetari pilatzen direlako askotan, kenduarren berriro agertzen direnak, eta beraz guk uste dugu etxe honetan kaleko pertsonaren bat edo beste egoten dela lotan, batez ere konfinamendu garaia ostean, eta beraz uste dugu gizarte kohesio arlotik ere irtenbideren bat eman behar diogula pertsona horren kasuari. Horregatik guztiagatik, udal ondare ondo erabiltzeko, behar izanei erantzuteko higiezin honen bitartez, garbiketari mesede egiteko ere aldeko bozka emango dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Irudia faltatzaigu, zinegotzien irudi guztia, mesedez. Hori da, Aio jauna, zeurea da txanda. Eskerrik asko, kontu honetan gure udal taldetik San Martin etxeak izan ditzaken erabilera aukerak aztertzearen alde gaude, baina ez eraikin horren kasuan bakarrik. Udal taldei, gobernu taldetik esan zaie, berrikusten ari garela udal ondarea, baita ere beharrezkoak diren inbertsioak ondare hori mantendu ahal izateko, eta hau bezalako kasuetan martxan jartzeko erabilera hau. Beraz uste dugu proposatu den lan hau jada egiten ari garela, baina osorako ikuspegi batetik. Eta jada egin direla hasierako lanak, kasu honetan ez San Martin eraikinarekin, baina bai oro har. Beraz, gobernu taldeak informazio gehiago lortzen duenean, baldintza ekonomikoen inguruan eraikina birgaitzeko eta dena delakoa egiteko, eta udal ondarearen barneko informazio gehiago daukanean, erabilerei buruzkoa, posible denari buruzkoa eta bestelakoi buruzkoa, orduan ze jakinaraziko zaie udal taldei. Beraz, abstenituko gara. Eskerrik asko. Eta EH Bilduk hitza hartzen du. Parkatu. Partido Popularrak. Bueno, ez nau harritzen gobernu taldearen erantzuna aztertzen gabiltza horretan ari gara. Orduan eskapatzen da esateko, ez dutela zer egiten. Nik beste udal lokal batzuk aipatu ditut, Labentakoa, itxita.
beste kafetegia usategikoa, bestea, eta hau beste adibide bat da. Ni bat nator salaketa honekin, Bilduren salaketa honekin, guk lehen esan bezala aurrekontu buruzko eztabaidara eraman genuen, ez bai dago euro bakar bat ere eraikin honetara bideratuta, udal aurrekontuetan, beraz, bihar aurkeztuko dugu puntu honen arirako gure hitzaldia, badugu proposamen bat edo beste, topaketa punturen bat, familientzat, Uribe Kosta baitan, Getxo baitan, ez bautaukagu punturik, tokirik, adingaben arteko trukerako, haien gurasoak batzeko, eta izugarria da, Bilbora joan berri izatea, Ezkerralde osoan ez egotea horretarako puntorik. Eusko Jaurlaritzara eraman dugu bertan honesteko, justizia sailburutzara, Aldundira eraman dugu baita ere, Aldundiak berak kudeatzen duen enpresaren bitartez jardezan, eta azkenean behar izan hau asetzea lortzen dugun gure udalerrian. Lehen, musika eskolaren behar izana aipatu genuen, hori ez etzi zen, kontu ez dela zer egiten, gainbeheran dagoela eraikin hori eta abandonatuta jarraituko duela. Azkenean, eraitsi beharko da eta pena izango da ondare biziri nahi dugulako. Elementu hori defendatuko dugu bihar urral aurrekontuetan. Eskerrik asko Andrade jauna eta Eusko Alderdi Jeltzaletik Urkitza jauna zeure da txanda. Eskerrik asko, Andrea. Vale, perfecto. Bilduren mozioari dagokionez, eraikina badu interesa, aurreko mozioetan, Andradek esan bezala, komentatu da topaketa puntu bat egin daitekela, bestelako gauzak ere, Bildu nestu zehaztu ze zerbitzu eman beharko litzateke bertatik, esaten du zerbaitetarako erabil daitekela, baina gure kide Gonzalok esan du gobernu taldetik egin behar dela udalondarearen analizia, zetasunak emango direla, ze egokitzapen lan egin behar diren, eta bar, eta bar. Eta ikusiko da, igezin bakoitzean zein eraberritzelan egin behar diren, etorkizunera begira, baldintza teknikoak ere kontutan hartuta proiektu bakoitzerako eta baita inbertsio kostuak eta mantentze kostuak. Analizi horren ostean ikusiko dugu proiektu bakoitzerako zein eraikin den egokiena eta zein inbertsio beharko duen. Gogorarazi nahi dut baita ere, momentu honetan, bagaudela obrak hastekotan beste udaleraikin batzuetan. Gaurko egunean zer batzuk aipatu dira, beste batzuk ez, Labentakoa badago esleituta eta formalizatuta. Bizkaia Zubirako komunetako baita ere, udaletxearen kasukoa ere esleituta eta hastear, gero Herreria bertako udaletxe zaharraren kasua esleituta eta hastear, Andres Isasikoa ere bai, beraz, bagabiltza lantzen agerikoa dan bezala, ondorio batzuk atera behar ditugu azterlan horren arira eta beraz gure udal taldetik bai gure kezkatuta gaude eraikin honekin eta besteekin, gure ondarea osatzen den eraikin guztiekin. Eta bai bada garaia aztertzeko ondarearen egoera orokorra. Eta bertan gauza ditzakegun jardueren aukeran hitza ere. Ezin ditugu orain obra edo lan batzuk egin eraikin honetan epe labur edo ertainera. Horregatik guztiagatik abstenituko gara. Eskerrik asko Urkitza jauna. Eta Gijarrubi Andrea, bigarren txanda. Bai, lehenik eta behin eskerrik asko guztien erantzunengatik. Guk ondo baloratzen dugu, positiboki baloratzen dugu udal ondare guztiaren azterketa bat egitea, baina kontua da noizko egiten ari da, baina zeintzu dira epe horiek. Urteak pasa behar dira, 3-4 urte, 5 urte bat. Uste dugu garrantzitsua dela, azkenean udal ondarearen kontra denbora doa. Eta hori ikusi izan dugu eraikin askotan. Aipatu dugun bezala, narraidura eta ondatze bat dakarrelako denboran ustea, erabilirik gabe, erabilerarik gabe, denboran ustea inolako mantenurik gabe, hori beti udal ondarearen kontra doa, ondarearen kontra doan zerbait da. Lanean ari zaretela diozue eta posten gara, baina askotan urteak eta urteak behar dituzue lan horien emaitzak ikusi ahal izateko, adibidez udaletxe honen barandia ikusteko, aipatu duzunazuk,
Uste dugu horrelako kasuetan askartasunez edo behintzat eraginkortasun handiagoarekin jokatu behar duela udal honek eta azkenean mozio honek ere nolabait hori eskatzen du. Epe ertain, epe labur batean erabakitzea ia zer egingo den edo behintzat proposamen bat egitea, proiektu bat egotea, nahiz eta gero denbora behar izango den hori gauzatzeko. Beraz hori da gure eskaria eta horretan jarraituko dugu behintzat udal eraikinak eta udal ondare hori babestu nahian. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek hitza hartu nahi du? Ez? Ez? Beraz, bozketara pasatuko ginateke. Mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak ditugu. Abstentzioak, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV-koak ditugu. Eta honekin batera, 11. puntura pasatuko ginateke. Getxo EH Bildu Alderdiko Udal taldeak aurkeztutako mozioa udal operadore elektrikoak sortzea. Zeinek hartzen du? Rodríguez jauna, zeurea da txanda. Energiaren hainbat alternatiba bultza daitezke tokiko esparrutik, jasangarritasunean, baliabideen kontrol eta kudeaketa publikoan eta herritarren parte hartzean oinarritutako energia eredurantz joateko. Ekoizpenaren ikuspegitik, energia berriztagarrien pisua handitu behar da, baita energia kontsumoa mailaka murriztu ere. Hori dela eta, hainbat herritan egiten ari diren proposamenetako bat udal operadore elektrikoak sortzea da. Enportza publiko hori sortu zerbitzua hobeto litzateke, kontsumo txikiagoko energia kultura sustatuko litzateke herritarren artean, eta jatorri berriztagarriko elektrizitatea eskainiko litzateke. Handizkako merkatu elektrikoaren logika merkantilista tradizionalaren aurrean, udal merkaturatzaile propioa izateak abantaila ekonomiko ugari eskaintzen dizkio biztanleriari, eta esan beharrik ez dago urrats erabakigarria izan litzatekeela klima aldaketaren aurkako borrokan. Hau guztia aintzat harturik, honako hau Getxoko udalbatzak onartzen duen akordioa. Energiaren udal komerzializatzaile bat sortzeari buruzko azterketa bat egitea. Legegintzaldi hau amaitu baino lehen, energia operadore bat eratzea, 100% energia berriztagarrien ekoizpenean eta banaketan parte hartzeko. Eta komerzializatzaile horrek energia emango zien udalari berari eta haren mendeko azpiegitura eta zerbitzu guztiei, baita Getxoko herritarrei eta batez ere pobrezia energetikoa deiturikoa pairatzen dutenei. Jende txiki askok leku txikietan gauza txikiak egiten mundua alda dezakela esan zuen Eduardo Galeanok bere momentuan. Eta asmo horrekin aurkezten dugu museo hau. Jakin badakigu Getxoko udalak ez duela energiaren merkatua aldatuko, bera bakarrik, baina gure ezintasunean kateatuta geratzen baldin bagara, ez dugu inoiz ezer aldatuko, eta Getxok ere bere lan egin dezake maila horretan. Urte hasiera honekin ikusi dugu elektrizitatearen izugarrizko gorakada, 130%, baino gehiago. Eta noiz gertatu da hori, gehien behartzenean, hotza handitu zenean. Eskaintza eta eskariaren legearen gordintasun osoa pentsa dezakegu. Ez el merkado, amigos, esango luke baten batek. Baina ez da horrela. Merkatua berez interferituta dago, enpresa handien alde. Energiaren prezioa ezartzeko subasta sistemak zerikusi handia du prezioaren igoera nabarmen horretan. Eta ez da merkatua, eta historiak hala erakusten digu. Comisión Nacional del Mercados y de la Competencia delakoak ikertzen ari da une honetan elektrika handiek egin dutena. Prezioak igotzeko nolabaiteko adostasunak bilatu dituztelaren susmoak badituelako. Eta hau ez da berria. 2015 urtean, aurten, erakunde berak, Comisión Nacional de Mercados y la Competencia, izuna sartu zion Iberdrolari. 25 milioiko izuna. 2013 urtean, elektrizitatearen prezioa igotzeko egin zituzten maniobrengatik. Zentzu horretan, ederki ondo ulertzen ditugu eta erabat babesten ditugu gure herrian igoera horren kontra izan diren mobilizazioak. Energia eredu aldatu nahi badugu guk hasi behar gara aldatzen. Eskatzen ari garen ez da izaia, Ibarrangelun, Lizarragan, Garezen, Hernanin, Uharten
eta beste inbalekutan euren energia berriztagarriak sortzen dituzte. Horrek bakarrik, zalantzarik gabe, ez du merkatuan egitura aldatzen, baina aldaketa hori zuertatzeko eta bultzatzeko oinarria jartzen hasten da. Energia berriztagarrien produkzioa handitzen bada, beste energia mota batzuen produkzioa gutxituko da. Erregaietatik datorrena, petrolioa, gaza edota arraustregaietatik datorrena alegia, CO2-ren izurketak eragiten duena, edo nuklearrarena zeinaren arriskuak denok ezagutzen ditugun ondo. Udalek euren energia propioa sortu dezakete, eta hori egiten dugun proposamen bat. Eta horretarako badauz kooperatiba batzuk, horretan lagundu dezakete, goien herri izan daiteke herri izaerako kooperatiba, baina beste batzuk egongo dira. Horretan bide lagunak topa ditzakegu. Eta baita ere ikusten ari gara energia udal batzuetan, energia komertzializatzaileak eratzen dira, izaera publikokoak, eta horrek aukera emango liguke energia txirotasun dauden egoeran dauden pertsona laguntzeko. Jakin badakigu udal honetan ez da gustokoa izatea edo biztaraztea txirotasun energetikioan dauden pertsonen izaera, eta diru laguntza horiek ez dituzuenei biztaratu, baina Hego Euskal Herrian 188.000 pertsona daude txirotasun energetikoan. Beraz, izan daiteke, eta komertzializatzaile bat izan da, eta sortzaile bat izan da, merkatu horren subaztetan parte hartu dezakegu, eta gauzak apurka aldatzen joan, eta aldi berean ere zer egin dezakegu, herri subirautasunan edo sakondu, edo energia subirautasunan sakondu. Saldu dezagun gure elektrizitateak, eta egin ditzagun etekinak gurean inbertitzeko. Eskerrik asko. Uribe de la Espriella Andrea, zeurea da txanda. Bueno, creo que Bueno, nik uste dut, estatu guztian aitortu dela, eta elkarrekin getxo osatzen duten alderdi guztio defenditzen dugu energia sortzeko enpresa publikoen sorrera. Maila desberdinetan, ekonomiko, komertziala, municipala guztietan, eta elkarrekin getxotik ganera hauteskunde programan sartu genuen hau. Horregatik uste dut, proposamen guztien alde egitea ez dela harritzekoa. Gainera, erakutsi da, arrakastatsua izan daitekela saiakera hau. Eta borondarekin eta iniziatibarekin lor daitekela. Adibiderik onena, Bartzelonan daukagu. Bertan, Ada Kolauek eta Bartzelonan komunek egindako kudeaketak erakutsi dute gauza beste modu batera egin daitezkela energiaren arloan ere. Adibide hori jarri dut, Bartzelona energia komertzializadora publikoari esker, energia sortzen da modu publiko eta iraunkorrean. Horri esker, zerbitzu publikoa funtsezkoa dena eskaini da herritarrak zentroan jarrita. Hori dela eta, erabiltzaileek ikusi dute tarifak ez direla disparatu hotza egin duen sasoietan. Kontrakoa, murriztu egin dira. Beraz, hauze galdera osoko bilkurarako. Zergatik Bartzelonan egin daiteke eta Getxonez. Zergatik ezin ditugu horrelako politika publikoak izan herritar guztien onuratan, eta gainera aldi berean ingurumenarikako iraunkorrak izanez. Guk hemen baditugu baliabideak horretarako, beraz, borondate kontua da. Horregatik guztiagatik, elkarrekin Getxotik, merkaturatzaile hau sortzaren aldekoak gara. Energia banatzeko prezio zentzudunetan eta batez ere pobrezia energetikoaren kontra lan egiteko zerbitzuak eskaintzeko. Badakigu operadore elektriko publiko bat izateko elektrizitatea erosi eta saldu beharko dela hornidura publiko guztietarako. Ondorioz, kostuak merketuko dira udalarentzat eta diru asko aurreztuko luke. Era berean diru hori, pobrezia energetikoaren aurkako politikatarako edo beste gizarte politika batzutarako erabil daiteke. Merkaturatzaile herritarrengana irekitzen denean, sentsibilizaziorako tresna ere bilaka daiteke. Energia berriztagarriak bultzatzeko. Eta aldaketa sustatzeko beste eredu energetiko baten alde. Beraz, mozioaren aldeko bozka emango dugu, eta espero dugu, hau aurrera pauso bat izatea, beharrezko delako trantsizio energetikoan. Díaz Andrea. Mila esker, alkate Andrea. Bueno, el punto... Lehenengo puntua aurkezten da mozioan. Azterlan bat egiteko eskatzen da
udal mailako komertzializatzaile edo saltzaile bat sortzeko. Horretarako dirua inbertitu beharko genuke eta hori dagoeneko aztertu eginda, zehazki Gasteizen. Hala, Gasteizko txostenak ondorio oso interesgarriak ateratzen ditu eta horiek aztertzea komeni zaigu. Hain zuzen ere, azterlanetan inbertitu aurretik premiazkoak ez direlako. Izan ere, 2021ko aurrekontu orokorra egiteko instrukzioi jarraiki hori ez da premiazkoa. Izan ere, guk kudeaketa arindu nahi izan dugu diru sarrerak murriztu diren urte honetarako. Hala, momentu honetan ez gaude egoera egokian operadore bat sortzeko, energia operadore bat alegia eta zergatik azalduko dut. Hala, Gasteizko udalaren txostena aztertuta ikusten dugu, hala, energia elektrikoa merkaturatzeko jarduera, arrisku ekonomiko handiko jarduera da. Hala, arrisku hori baldintzatzen dute baldintza hauek. Oso egakorra da, merkatua ordura aldatzen dira, arauketa oso aldakorra da, eta momenturen batean aldaketa handiak egon daitezke operazio kostuetan, eta errentagarria izateko oso garrantzitsua da erosketa aurreikuspena eta energia kontsumoa azken erabiltzailearen araberakoa da, eta eskaria alda daitekeenez, momentu batzuetan igoera egon daiteke energia elektrikoaren horniduran, eta batez ere, erosketa talde handi batean ez basaude desbideratze horiek areagotu ahal dira. Hala, aipatu da adibide bat. Bartzelonako udal operadorea aipatu da. Momentu honetan energia garestiagoa eskaintzen du, alderatuta operadore tradizionalekin, noski. Udal operadore horrek 3.000 bezero lortu ditu azkenengo 2 urteotan. Baina esan beharra dago Bartzelonako biztanleria Bizkaiko biztanleria oso baino handiagoa da. Nola lehia gaitezke merkatu horretan? Bideragarria izan liteke, baina zaila izango litzateke arrisku finantziario handia dagoelako, dedikazio esklusiboa behar delako, langileen aldetik, prestakuntza handia eskatzen duelako, eta gainera ezin dugulako bermatu errentagarria izango denik energiaren presio hori. Bestalde, 300 operadore baino gehiago daude merkatuan, beraz, beste aukera batzuk ere badaude. Horregatik, zaila da getxotik aukera izatea eta gaitasun edukitzea bakar jarduteko. Hala, badaude beste modu batzuk energia txirotasunaren aurka egiteko gizarte prestazioen bidez, adibidez, eta getxon konpromiso irmoa daukagu gobernu talde honetan, eta ez dugu aurrekontu mugarik ezartzen. Gainera, eskarik guztiei erantzuten diegu, gizarte larrialdiko laguntza guztiei erantzuten diegu, eta aldizkakoak ez diren laguntza guztiei erantzuten diegu. Hala, eta guztiz ere oso gai garrantzitsua da, eta gustatuko litzaiguke eztabaida hau mantentzen jarraitzea patxadas ingurumen foroan. Oso interesgarria delako energia berriztagarriekin duen loturagatik. Horrela aukera izango dugu aurrera pauso gehiago emateko energia jasangarritasunean. Horregatik, alderdi sozialistatik momentuz ez dugu alde bozkatuko. Eskerrik asko, Diaz Anderea, eta bai, Zorrialek Erika jauna, zeurea da hitza. Eskerrik asko, Alkate Anderea, eta egun on guztioi. EH Bilduk mozio bat ekartzen du eta udal operadoreak sortzea proposatzen du. Ados egon gaitezke talde guztiak helburu batzuetan. Adibidez, denok nahi ditugu kontsumo prozesuak arindu, ingurumena gehiago errespetatu, edo indartu energia berriztagarrien sistema. Hori guztion helburua da. Hala, mozioaren azalpenean EH Bilduk baieztapen batzu jasotzen ditu, eta asmonekoak izan daitezke, baina egitate batek ezeztatzen ditu, eta hori da errealitatea. Hala, ematen du udal mailako saltzaile elektriko edo energetiko bat sortzea garestia dela. Azalpenean eta EH Bilduk berak ez du onartzen oso merkatu arriskutsua dela, oso konplexua dela, energiaren merkatua, ezagutza handia behar dela horretan jarduteko, eta benetan operatiboa eta kaudimen handikoa den operadore bat sortzeko. Ez gaude hitz egiten onurez, baina ezin daiteke izan antzokia bezala un pozo sin fondo gaztelaniaz esaten den bezala. Hala, esaten da abentaiak eskaintzen dituela modu honek, hau da, eredu honek, baina egia esan esaten da kontsumitzaileek, hau da, herritarrek ordaintzen duten prezioa altuagoa dela. El ejemplo Carmenek adibidea eman du eta guk ere apuntatu dugu. Adibidez, Barcelona energiaren prezioak garestiagoak dira,
Eta horren bestez, prezio altuago horiengatik, gure kontuen arabera, bakarrik 2.500 bezero zeuden Bartzelonan. Gure kalkuluen arabera, Bartzelonan 1.700.000 biztanle daude. Bitia da, bitia iruditzen zaigu. Behintzat bigarren puntuan esaten dena ikusita. Asmoneko proposamenak dira, noski, baina ematen du zuek konfiantza itxua duzuela gobernu taldearengan. Jakin badakit, epeak esartzen dituztela bere proposamenetan, baina energia operadore bat sortzea legegintzaldia baino lehen kontuan hartuta, zure taldeak aurreko puntuan aipatu duen bezala 3 urte eta erdi daramatzagula baranda apurtuta dagoela, kontuan hartuta arintasuna eta gobernu talde honen kudeaketaren askartasuna ez dugu ikusten. Ez dugu ikusten bideragarria denik. Horregatik zalantzak ditugu proposamen honen inguruan, eta esperientziak erakutsi egin digu desirak eta asmoak ez datozela bat errealitatearekin, eta horregatik aurka bozkatuko dugu. Mila esker. Eskerrik asko, eta González jauna, zeurea da hitza. Egunon berriro. Azkenengo urteotan, energia elektrikoko merkaturatzaileen agerpenak erabat aldatu du merkatua. Merkatuan 300 inguru egongo dira momentu honetan. Hala, beste merkaturatzaile publiko batzuk agertu dira udal mailan eta izaera mistokoak ere bai. Hala, hiri ingurunean sortzen diren guztiek arrakasta gutxi izan dute. Egia da, landa eremuan mantentzen direla operadore horiek. Zergatik? Oreka dagoelako sorkuntzaren eta merkaturatzearen artean. Hala, arrakasta handiagoa izan dute landa eremuan. Gainera, oso zaila da enpresa publiko bat egokitzea energia elektrikoaren merkatu egakorrera eta lakorrera. Hala, esan bezala, kontsumitzaileen araberakoa da eta bestelako baldintza batzuei aurre egin behar die, kostu finkoa, kostu edakorrak, besteak beste. Mozioaren arabera, udal merkaturatzaileak arazo guztiak konponduko ditu. Baliabide horiekin, klima aldaketaren aurka egingo dugu, jasangarritasuna konponduko dugu, eta energia txirotasuna konponduko dugu besteak beste. Hala, horiek dira kudeaketa katearen azkenengo kideak. Eta horregatik baldintza handiak dituzte, hau da, banatzaileek baldintzatzen dituzte. Hala, sorkuntza elektrikoa askatu eginda eta liberalizatu eginda azkenengo urteotan. Impuesto al soles bezala ezagutzen dena desagertu zenetik. Kasu horietan oligopolio bat da banaketa eta bidesari elektrikoak esartzen ditu. Eta azken prezioak esartzen ditu merkaturatzean. Eta horregatik da hain zaila, errentagarria izatea udal mailako merkaturatzaile bat, baldin eta sortzaileek osatzen ez badute, edo gaitasunik ez badu dirua eta denbora inbertitzeko, bezeroak lortzeko eta horrela errentagarria izateko epe ertainera eta lau handien merkatuari apurtxo bat kentzeko. Labur bilduz. Kontsumitzaileak merkaturatzaile aukeratzen du eta horrek ez dauka zerikusirik prezioarekin. Izan ere, antza handia daukate, batzuetan aldaketak egoten dira, denboran zehar, baina denboran aztertzen badira kostu eta merkaturatzaile guztiak, ikus daiteke antzekotasun handiak dituztela. Denok erosten dute merkatu berean, sorkuntza beraren barruan, eta denek daukate banaketa sare berbera garraiatzeko. Hala, prezio onak soilik lortzen dira, ordutegiak ezartzen direnean eta ordutegi tarteak aldatzen direnean eta kontsumoaldeak nabarmenak direnean. Hala, hautaketa irizpide horiek lotuta daude tradizioarekin, konpromiso pertsonalarekin eta konpromiso desberdinekin, adibidez ingurumen konpromisoarekin. Gainera, aipatzen dira abantaila ekonomikoak herritarrentzat. Eta niri gustatuko litzaidake jakitea zeintzuk diren abantaila horiek. Justifikatzea merkaturatzaile elektriko baten sorrera esanez tresna bat izango dela klima aldaketaren aurka gehiegi iruditzen zait. Hala, energia berriztagarrien konpromisoa, guztien konpromisoa da, erakundeek eta administrazioek hori eskatzen dutelako, bai etxeko kontratazioetan, bai hornikuntzako
lehiaketa publikoetan, gure kasuan gertatzen den bezala. Hala, kontsumoa murriztea ez da merkaturatzailearen araberakoa, baizik eta herritarren araberakoa, eta gainera, legeria bat esarri behar da horren alde egingo duena. Azkenik, energia txirotasunaren aurka egin behar da merkaturatzailea gora behera. Udal merkaturatzailea izan, mistoa izan, edo bestelakoa izan. Horretarako legeria idatzi behar da, eta bide batez gustatuko litzaidake esatea alderdi guztiok dugula ordezkaritza legegintza foroetan, eta hori bertan jorratu behar dela. Gobernu taldeak legegintzaldi honetan eta aurrekoetan lan egin dugu udal instalazioetan eta kirol instalazioetan bereziki. Izan ere, kontsumo energetikoaren 60% instalazioek hartzen dute, eta kostu ekonomikoa zein gastua murriztu egin dira, eta hurrengo helburua da kontsumo horiek berriztagarriak eta jasangarriak izatea autosorkuntzara heldu arte. Bukatzeko, eta txantxa baimentzen badidazue, lehenengo eta bigarren puntuetan esaten den bezala, esaten da, epaituko dugu eta gero hilko dugu. Azterlan bat eskatzen duzue, eta gero sortuko duzuela esaten duzu, ematen du, berdin diola, zer esango duen azterlan horrek, mi esker. Bueno, pues nada, luego bajo el sol. Ez dago ezer berririk. Ikusten dugu energia eta elektrizitatea oso gauza merkantilistak direla, eta gainera kontraesanak esaten ditugu, batetik esaten didazue, ez dela errentagarria, eta bestetik esaten didazue, merkaturatzailearen hautaketa ez dagoela lotuta prezioarekin, baizik eta beste faktore batzuekin. Beraz bai, ados egon naiteke, bakoitzak merkaturatzailea erabakitzen du, merkaturatzailea hautatzen du, eta jendeak erabaki dezake Iberdrolari dirua ez ematea. Hala, Iberdrolaren kopuru batzuk, diru-sarrera batzuk, paradisu fiskaletatik pasatzen dira. Oso zaila da merkaturatzaile bat sortzea, oso bezero gutxi dituztelako Bartzelonan. Ez da hain zaila izango. Hala, kooperatibista batzuek lortu dituzte 10.000 bezero baino gehiago EAen, oso herrialde txikian, ez da, beraz aukerak badaude. Alderdi sozialistako bozeramaileak esaten digu eztabaida hau patxadaz eduki beharko genukeela. Ez dut uste berotuta gaudenik, baina eztabaida hau ez da berria, luze izan dugu, eztabaida hau, baina mantenduko dugu hemen ingurumen foroan eta dagokion lekuan. Eta bai, noski, denok zentratu zarete merkaturatzailea, baina ez duzue produktoreaz ezer esan. Guk operadore bat sortzeko eskatu dugu energia sortuko duena ere bai, eta ez dugu esan getxok egingo duena mundua aldatuko duenik. Are gutxiago, ondo legoke esaten dudana entzutea, komeni zaizuela eta horren inguruko kritikak egitea, hori egitea gustatuko litzaiguke. Bai, leku batzuetan gauza txikiak egin daitezke eta horrek eragina dauka, horrela gauza handiak lortzen dira, gauza txikietatik abiatuta. Etengabe esaten didazuen nola funtzionatzen duen merkatu elektrikoak oso konplexua dela, baina etika ere kontuan hartu behar da. Zenbateraino da zuzena, baliabide, oinarrizko baliabideak beste lehiaren merkatu baten esku edukitzea. Merkatu elektrikoan interbentzio maila handia dago, baina batzuei noski interesatzen zaizkia gauza batzuk. Hala, elektrika hauetako batzuetan utzik dauden eserleku asko lortzen dituzte bakoitzaren jatorriaren arabera noski. Erraza da. Nahi duzue edo ez duzue nahi, ezin gara beti zain egon, ezin dugu esan merkatuak horrela funtzionatzen duenik, ezin dugu hori egin. Hala, merkaturatzaile bat bakarrik egiten bada, agian pertsona batzuek gehiago ordainduko dute, baina agian horrekin berriz inberti daiteke udalerrian, eta horretaz ari gara momentu honetan, inbertitzea produkzio energetikoan eta udalerriko soberania, subirautza eta jabetza elektrikoan. Esaten dugu oso zaila dela, oso komplexua dela, prezioek ez dutela eragiten baina bai, eragiten dutela. Argi dezagun batzuek nahiago dute gehiago ordaintzea, baldin eta horrela dirua ez badoa leku batera. Agian gehiago ordaintze horrekin beste pertsona batzuei laguntzen die, eta bai, energia txirotasuna ez da horrela konponduko, ez da horrela ebatziko merkaturatzailearekin. Noski ez, ez da produktorearekin ere. Baina lagunduko du, tresna batzuk edukitzeak laguntzen du. Baina gertatzen dena da, gobernu taldeak asko esaten duela, baina gero laguntzak proposatzen direnean ez esaten duela. Eta esaten du leku batean sartuta daudela, baina gero ikusi behar dugu noiz ordaintzen diren laguntzak. Gauza bat da, gauzak esatea, eta beste gauza bat da, noiz
ematen diren batzuetan, etxetik bota dituztenean ere bai, ordaintzen dira, orduan, behar ez dutenean. Hala, Alderdi Sozialistako bozeramaileak esaten du ez dela lehentasuna, hori badakigu. Jakin badakigu, gure lehentasunak ez datozela bat Alderdi Sozialistaren lehentasunekin, hori bagenekien. Ez daukagu inolako zalantzarik, eta are gutxiago alderdi honi dagokionez. Egia da, Alderdi Sozialistak gobernatzen duela, eta zentzu horretan egoera desberdinean gaude. Norbaitek hitza hartu nahi du berriro? Bai, Uribe Espriella Andrea, zeurea. Muy breve, recordar... Labur, hauze gogorarazi nahi dut. Hala, energia merkaturatzaile batek energia subiranotasuna lortzea, berreskuratzea ahalbidetzen du. Eta guk irakurketa hori egiten dugu. Hala, ondasun publikoa izan beharko litzateko, oinarrizko eskubidea bizitzarako. Horregatik uste dugu, energia merkaturatzaileen inguruan hitz egitea aurrera pauso bat dela. Funtsezkoa dena babesteko izan ere, liberalizatuta dago merkatu hori, eta horrengandik babestu beharra daukagu. Gainera, guk beste erakunde batzuetan lan egiten dugu presioa egiteko, baina harrigarria da ikustea zer esan den. Neurri honek lagun zezakeen apur bat mugatzeko deskontrol hori, energiaren merkatu hori apur bat mugatzeko. Harrigarria da ikustea onurak aipatzen direla bilkura areto honetan, baina gu udal bat gara eta ez enpresa bat. Nik uste dut hori aztertu behar dugula, horretara mugatu behar garela eta horretan pentsatu beharko genukela. Eta hori pentsatu beharko lukeela gobernu taldeak. Izan ere, energia, ura, eta beste baigabide batzuk oso oinarrizko gauzak dira, eta nik uste dut beste ikuspegi batetik eztabaidatu behar dugula. Nola egin dezakegu, zer egin dezakegu eremu publikotik bermatzeko? Hala, energetikoek tarifa gehiagizkoak dituzte eta batzuek hori pairatzen dute. Badakigu laguntzak hor daudela eta badakigu horregatik eskatzen direla laguntza gehien larrialdietarako laguntzen eremuan. Guk ez dugu nahi laguntza horiek eskatzea. Gustatuko litzaigukelako jendeak txirotasunik ez pairatzea. Hala, Elkarrekin Gasteizi esker, hasi zen azterlan hori eta Gasteizen egin zen, eta EAJak babestu zuen eta aldestu zuen azterlan hori egitea. Eskerrik asko. Díaz Andrea, zeure da hitza. Sí, no iba a intervenir. Ez nuen hitz egin nahi, baina besterik gabe, bai azterlan hori egin zen, ondorio batzuk atera dira, oso argiak direnak, eta horiek azaldu ditut nire hitzaldian, besterik gabe. Eskerrik asko. Zorrilla Lekerika jauna. Sí, gracias, señor alcalde. Eskerrik asko alkate Andrea. Nik organismo bat aipatuko dut. EH Bilduk bat aipatu du merkatuaren eta lehiaren agintaritza, elektrizitatearen konparazioa. Ea denbora daukadan 2 minututan esateko. Merkeagotik, Garestiagora, Iberdrola, Alcancia, Comercial Atulado, Naturgy, Endesa. SOM Energía, EDP Residencial, Gesternova, Olaluz, Eléctrica de Cádiz, Ninove, Cepsa, Naturgy, Repsol, Aduriz Energía y en el puesto 29... Eta, 29. postuan, Barcelona Energia. Hau da, 29. postuan. Nahiko garestia da. Beraz, begibistakoa da, abentaia ekonomikoak Bartzelonako herritarrentzat ez direla argiak. Batez ere, presioa kontuan hartuta, besterik gabe. Eskerrik asko. Eta bozketara pasatuko ginateke. Mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak ditugu. Abstentzioak, ez daudez, eta aurkakoak, kontrakoak, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV-ko bozkak. Eta honekin 12. puntura pasatuko ginateke. Elkarrekin Podemos udal taldeak aurkeztutako mozioa COVID-19aren ondorioz sektoreak ixtekotan berehala jarduteko konpromisoaren alde. Comienzo. Bai. Astera noa. Urtebete daramagu COVID-19 gaitzaren ondorioz pandemia global batean murgilduta. Une hauetan, 3. olatua delakoa etengabe ari da hasten, gure udalerrietan egunez egun pilatzen ari diren kutsatzen ondorioz. Beste behin,
Ostalaritzaren eta merkataritzaren sektoreak izango dira kaltetuenak, gero eta gertuago baititugu murrizketa zorrotzagoak. Zeinen ondorio sektore horiek hitz egingo diren, pertsonen arteko aisialdiko kontaktuak, hau da, lantokitik kanpokoak mugatzeko asmoz. 2020an ezarritako etxeko konfinamenduan zehar ikusi genuen, Getxoko udalak berandu jokatu zuela dekretu bidez ixtera behartuak izan ziren sektorei erreskate neurriak ematerako orduan. Horren ostean, azaroan, osoko bilkuren areto honetan bertan, ostalaritza berriz ere dekretu bidez itxita zegoenean, ukatu egin ziguten beste udalerri batzuetan hartzen ari ziren neurriak hartzeko unea zenik. Hala nola sektoreari zuzendutako laguntzak. Egun batzuk geroago beste behin ere berandu, jakinarazi ziguten ostalaritzari zuzendutako diru laguntzak emateko oinarri berri batzuk prestatzen ari zirela. Elkarrekin Getxok uste du laster beste itzialdi bat izango dugula Getxon. Gero eta kutsatze gehiago izaten ari garelako, eta itzialdi horrek gure ehun ekonomikoa eta komertziala kaltetuko dituela. Beste behin ere, ostalaritza izteko arriskuan dela uste dugu, osorik ez bada, zati handi batean eten beharko du jarduera. Eta hortaz, babesgabetasun egoera horretan daudenak eta lantokia izteko arriskua dutenak ezin ditugu berriro bakarrik utzi. Hori dela eta mozio honen bidez, aurreikuspena eta konpromisoa eskatzen dizkiogu gobernu taldeari eta udalbatza osoari. Hartara, neurri zorrotzagoak hartzea edo ostalaritza eta beste sektore batzuk ixtea dakarren beste itzialdi perimetral bat esartzekotan, berehalako neurriak har daitezen, zuzeneko laguntzak eta irtenbideak lehenbailen eskainiz. Inor ere atzean utzi gabe eta dagoeneko hartu diren neurrien eredua jarraituz. Neurriok eraginkorrak izan direla, egiaztatu baita horregatik, Getxoko udaleko osoko bilkurari honako erabaki proposamena aurkezten diogu. Bat, Getxoko udalak konpromiso irmoa hartzen du, hartu beharreko neurriak berehala hartzeko, baita zuzeneko diru laguntzak emateko ere. Neurri zorrotzagoak esartzea dakarren dekretu baten ondorioz kaltea jasaten dituzten sektorearentzat. Horrela, inor ere atzean ez usteko eta berandu ez jarduteko. 2. Eusko Jaurlaritzak dekretuz agintzen dituen eta gure udalerriari eragiten dioten neurri berrien jakitun izan bezain laster, Getxoko udalak enpresen tokiko foroa bilduko du berehala. Neurriok foroarekin partekatzeko eta foro horretan ordezkatuta dauden sektorekin eta kolektiboekin batera neurri horien inguruan lan egiteko. Bueno, cuando... Hala, mozioa aurkeztu genuenean, ikusten genuen oso posiblea zela aste honetan gune gorrian sartzea eta horren bestez konfinamendu perimetrala esartzea eta hori dagoeneko gertatuta eta horren ondorioz ostalaritza itxi behar izan da. Hala, datuak aldatzen ari dira eta ziurazki egun batzuetan egoera honetatik aterako gara, baina inork ezin du bermatu ez garenik berriro egongo hurrengo asteetan, hau da, gune gorrian. Horregatik, mozio hau ekarri nahi genuen osoko bilkura honetara. Uste dugulako oso garrantzitsua dela zer nolako laguntzak ematen diren eta oso garrantzitsua da noiz ematen diren. Noiz horrek aldea ezar dezake. Hau da, gerta daiteke mantendu izatea horri esker ostalaritza jarduera eta bestela itxi behar izatea. Oso labur hitz egingo dut. Elkarrekin Getxotik ez dugun nahi atzerapenak errepikatzea, gehiegi luzatzea. Izan ere, gobernu taldeak erakutsi zuen ez zuela erresilientzia handirik eta erantzuteko gaitasun handirik eta oso berandu jardun zuen eta oso geldo. Hala, guk uste dugu udala egokitu behar dela hobeto denboretara, pandemiak eragindako egoeretara eta aurkakoa gertatzea saiestu behar duela. Horregatik, mozio honen bidez, zera lortu nahi dugu osoko bilkura honek mezu argia bidaltzea herritarrei. Segurtasun mezu bat, ziurgabetasunaren aurrean. Berme bat erakutsi behar du udalak. Hau da, udalak erakutsi behar du bertan egongo dela behar dutenean, herritarrek behar dutenean. Hala berehala jarduteko konpromisoa eskatzen dugu itxieren aurrean. Eta guretzat, konpromiso hori hauze da. Lehenik eta behin, bilerak egin behar dira enpresen foroarekin itxierak ezagutu eta berehala jakiteko zein neurri esarri behar diren, zein neurri hartu behar diren. Hain zuzen ere, egoera honi aurre egiteko uste dugu, ez dela berria, esaten duguna, ostalariak eta saltzaileak eta eragile kulturalak eta artistikoak dagoeneko ari dira hori helarazten eta eskertzen dituzte laguntzak. Hala, guk ere oposiziotik laguntzak eskartzen ditugu, baina berriz ere galdetzen dute zergatik heltzen diren hain berandu. Batez ere kontuan hartuta itzierak pilatzen direla, bata bestearekin pilatzen dela. Horregatik, espero dugu mozionen alde bozkatzea, hain zuzen ere beranduegi ez jarduteko neurriak bere bizikoak direlako. Mila esker. Eskerrik asko. Partido Sozialistatik, Aio jauna, zeurea da hitza. Egunon berriro. Abenduko osoko bilkuran EH Bildu mozio bat aurkeztu zuen, oso antzekoa izan zena.
zen aurkako boskarik egon, eta guk berdin boskatuko dugu, eta defentsa ildoa berbera izango da ere bai. Igual que en la moción del mes pasado... Aurreko hileko mozioan bezala, modu positiboan hartuko dugu mozioa, baina ezin gara ados egon. Ezin da esan berandu jardun duen gobernu taldeak. Udal jarduera pandemia honetan oso konplexua da, eta ia orain dela urtebeteari gara honetan, eta udal jarduerari eragiten dio, eta hori gertatzen da eremu guztietan. Gobernu talde honetatik saiatzen ari gara gauza guztiei erantzuten, eta saiatzen ari gara ahalik eta hoberen egiten, eta modurik arinenean egiten saiatzen ari gara, noski. Beti esaten dudan bezala, onartzen dut, beti hobe daitekeela jarduera hori eta kudeaketa hori, baina ez da bidezkoa esatea Getxoko udalak berandu jardun duenik. Izan ere, asko lan egin dugu, azkenengo urtean, eta saiatu gara ahalik eta hoberen kudeatzea egoera hau, aldugun hoberen behintzat. Izan ere, beste administrazio batzuek baino lehenago hartu ditugu neurriak. Joan den hilabetean esan bezala neurriak birpasatu behar dira. 2008ko martxotik ona neurri asko hartu ditugu. Zentzu horretan dakizuen bezala, gizarte kohesioko arloa zuzentzen dugu Alderdi Sozialistatik. Eta orduan, aldizkakoak ez diren beste laguntza hildo bat sortu zen aurrekontu mugarik gabe, familia unitate bakoitzarentzako muga 900 eurokoa zen, eta gure helburua zen premia handiena duten familiei laguntzea, eta gustatuko litzaidake hori nabarmentzea. Hori 2008ko apirilaren 7an jakinarazi genuen, eta aurretik badago lan politiko eta tekniko handia. Batez ere kontuan hartu eta martxoaren 14an dekretatu egin zela alarma egoera, 20 eguneko epean argitaratu egin genituen laguntza horiek, eta epea nahiko laburra da, ezta? Horietatik 1,5 milioi ordaindu dira dagoeneko. Gainera, beste laguntza ekonomiko batzuk egin dira, eman dira gizarte larrialdietako laguntzak, ez dago aurrekontu mugarik, eta aldizkakoak diren laguntzak eman dira. Gainera, beste diru laguntza batzuk areagotu dira, alimentuen elikagaien bankuari laguntzeko, eta beste gauza batzuei ere babesa eman diegu. Eta nik uste dut joan den hilabetean aipatu genuela. Babes ekonomikoari dagokionez, gobernu taldetik de euros, a razón de más de 1.000 euros. 1 milioi bat euro inguru inbertitu dugu horretan, eta Bizkaiko handinetarikoak izan dira, eta nik uste du zentzu horretan nabarmendu egin behar dela egindakoa. Gainera, bigarren olatuan, beste laguntza batzuk eman genituen, 1,5 milioikoak, eta beste neurri batzuekin batera, enpresei laguntzak eman dizkiegu, zerga aldaketak egin ditugu, hobariak emateko, diru laguntza gehigarriak eman ditugu, sorkuntza artistikoaren eta kulturalaren eremuan, eta orain 3. olatuan gaude, eta gobernu taldearen konpromisoa irmo mantentzen da, nola ez? Hildo beretik jarraituko dugu, hori da gure konpromiso irmoa. Gobernu taldearen konpromisoa mantentzen da, eta ahalik eta lastaran hartuko dira neurriak, dagoeneko gaude lanean horretan, eta saiatuko gara nola ez hain egoera konplexu hau konpontzen, edo arintzen behintzat. Hala, gobernu taldetik erakutsi dugu konpromiso irmoa daukagula ahalik eta lasterren neurriak abian jartzeko. Horrez gain, zuzeneko neurriak eta laguntzak emango dizkiogu sektoreari, eta hori erakutsi izan dugu azkenengo denboraldian, agian okerrago edo beto, baina esfortzu handia egin dugula argi dago, pandemiaren hasieratik, horregatik aldarrikatu nahi dut. Eta hasieran esan dudan bezala, ulertzen dut, zuen asmoa dela eztabaida positiboa egitea eta eraikitzea berdin bozkatuko dugu. Aurreko hilabeteko bozka berbera izango dugu. Eskerrik asko. Rodríguez jauna. Voy a poder responder a todo lo que ha dicho el representante del Partido Socialista. Bueno, nik Alderdi Sozialistako kideari esandako guztiari ez diot erantzungo, ez genuen ondo entzuten. Baina, bueno, gobernu taldetik datozkun diru laguntza ezala. Planteatu genuen kontingentzia plana, eta orain gutxi gorabehera planteatzen den antzeko zerbait da, eta jasotzen dugun erantzuna berdina da. Bai, udalak eman zituen 1,5 milioi diru laguntzetan, bai, horiek ordaindu zituen abuztuan, eta lehenengo itxiera gertatu zen martxoaren 14an. Eta bai, udalak ezetze eman zion osoko bilkura honetan, oposizioko alderdi guztiok aurkeztutako neurriei eta 8 egun beranduago iragarri zien ostalariei neurri horiek martxan jarri zituela. Hau, okerrez banago gertatu zen azaroko plenoan, lehenengo iragarpena izan zen abenduko lehenengo 15aldian, udalaren partetik, eta gaur egun, urtarria bukatzear dagoenean, oraindik epea zabalik dago diru laguntza horiek eskatzeko.
Eta diru laguntza horiek ordaintzen direnean, gerta daiteke izatea, martxoa, pirila, maiatzaren bueltan. Baina tartean ja, diru laguntza horiek erantzuten zioten ostalaritzaren bigarren itxialdiari, eta hirugarren itxialdian gaude. Beraz, zentzu horretan, Elkarrekin Podemosek eskatzen duena guztiz bidezkoa da. Eta Gonzalo Aiek esaten zuen, ez dela justua esatea udal gobernua berandua dela. Nik ez daki justua den, ala ez den justua hori esatea. Badakidana da, justua ez dana da sektore batzuei itxiera bultzatzea osasun arazoak direlako, ados, eta sektore horiei indemnizazio gabe ustea. Eta ez daki justua den, ala ez den justua, baina errealitatea da. Errealitatea hutsa da. Udal honek, udal hau berandu dabil. Gelditu gabe, berandu. Esan bezala, bai, egia da, lehenengo lerro hori epatzen dena, diru laguntza sozialetan, ayudas municipales no periódicas delako horretan, harin jarri zirela martxan, baina eske bide horretan, iaia urtebete pasatuko da, bigarren neurriak kobratuko dituzten arte. Eta bide horretan, ostalaritza itxita egonda, komertzioak itxita egonda, eta udal honek kobratu bizkie zarama tasa, kobratu bizkie estolderia tasa, kobratu bizkie terraza tasa. Naizta batzuk bueltatuko dizkion. Denbora horretan, udal honek berandu ibili da esan bezala momentu osoan. Eta udal gobernu honek mespretzatu egin du, mespretzatu egin du oposizioak eta beste batzuek eginiko proposamen guztiak. Beraiek jakingo dute zergaitik. Guk hasieratik esan dugu eta mantentzen gara horretan, denon ekarpenak beharrezkoak izango dira aurretik datorkigunari aurre egiteko. Ze argi dago ere, udal honek ezin izango duela neurri guztiei aurre egin diru aldetik gauzak asko luzatzen baldin badira. Baina ez ostalaritza berriro itxita dago. Eta horren inguruan eztabaidatu egin beharko da, eta horren inguruan hitz egin beharko dugu, eta horren inguruan ziur gaude osoko bilkura honetan gauden alderdi guztiok eta pertsona guztiok zeresanik daukagula, eta zerresan hori aprobetxagarria izan ditekela. Baina ez da hori udal honek egiten duena. Udal honek edo udal gobernu honek berandu egiten ditu gauzak, esan bezala lehenengo neurriak abuztuan ordaindu ziren, eta bigarrenak oraindik ez dira ordaindu, orain eskatu behar dira. Gomendio bezala esango nizueke, agian €1,000,000 jarri zuela ointxe diru laguntzetan, joan zaitezke pentsaten horiek handitzen ja. €1,000,000 hori handitzen, edo dotazio gehiago ematen. Eta hortik ari gara, zer da egingo duzuena. Gero, aipatzen duzue enpresen foroa, bai. Egia esateko, guk eskatu genuen azaroaren bukaeran, esan ziguten deituko zuela enpresen kontraste foroa, pero que había que consultarlo. Eta hori deituta dago otsailaren 15erako, 2 ordu eta 2 hilabete tardi beranduago. Horri antza denez deitzen dio udal honetako gobernu taldeak kudeaketa ona, eta garai zibiltzea, 2 ordu eta erdi. Eta enpresen foro horretan, udal honetako alkatesak esan zidan neri zehazki bertan hartuko zirela erabakiak, baina antza denez ere enpresen foro horretan erabakia handiek ez dira hartzen. Azken finean, erabakiak beste toki batean eskatzen dira. Berez, zentzu horretan, guk babestuko dugu erabat Elkarrekin Podemosek aurkeztutako mozioa, beharrezkoa delako, eta zentzu horretan etorriko diren mozio guztiak babestuko ditugu, eta babestu genezake baitare gobernu taldeak hartuko dituzken edo ustezko hartu dezaken neurri batzuk, beti ere neurri horien jakitun egongo bagina, beti ere neurri horien inguruan eztabaidatzeko eta berazteko aukerak izango bagenitu, eta neurri horiek benetan sektore desberdinekin partekatuko balira, baina gauza guzti horiek ez dira gertatzen, eta sektorei entzun ez daukagu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Zeinek hartzen du hitza, Andrade jauna. Eskerrik asko, alkate Andrea. Guk behin eta berriro salatuko dugu udal honetatik ez dela ezer edo zer guzti egiten dela ostalaritza eta merkataritza babesteko. Nire kidek ere esan dute, Juan Kalera eta galdetu. Merkatariak, ostalariak, ikusten duten nola baloratzen duten udalak emandako laguntza. Kalera atera eta galdetu. Ez da beharrezko hemen esatea, lotsagarria da, ez duzu ezer egiten edo ezer gutxi egiten duzue. 3. olatuan gaude,
Lehenak 3 hilabete iraun zituen, bigarrena azaroan izan zen eta hemendik ez zen erabaki ostalari eta merkatari laguntzea. Osoko bilkuran bai proposatu ziren ideiak. Eta manifestazioak ere izan ziren atean. Ostalaritza osoak kontran atean. Eta orduan hasi zinetan zerbait egiten Ibonek esan bezala. Baina oraindik laguntza horiek esleitzeko zain gaude. Eta orain gainera 3. olatu honetan saltokiak itxi dira, ordutegiak murriztu dira eta egoera oso larria da. Eta ohikoa da, berandu ibiltzea guztiarekin, azpigituren kasuarekin ere gertatu da, baina zer da okerrena? Bihar esate baterako aurrekontuen inguruko eztabaidara ez direla saltoki asko helduko eta zuen negligenteak eta motelak zaretenez, saltoki asko eta asko bidetik geratuko dira eta batzuk ezingo dute berriro ireki. Eta ez dut uste jarduera konplexua dena, zaila, eta jo jaunak esan bezala horretan lanean ari zaretela, oso zaila dela kudeatzea, erraza da. Kopiatzea besterik ez duzue. Inguruan egiten dena kopiatu, udal askok hori gundutelako. Esate baterako, Bilboko udalari kopiatu, bihar... que copiarles 2 cosas. Primero, la actividad. Bihar proiektu bat aurkeztuko dute ostalaritza babesteko Bilbon, eta kopia dezakezue. Gainera, alderdi politiko guztien adostasuna izango zenukete babesa kopiatzeri besterik ez duzue badagaraia zuen eredua hartu, edo beto esan da, Bilboko eredua hartu eta getxora ekartzea. Hori goiz batean egiten da. Lanik ere ez duzu egin behar, Bilbon egina dagoelako. Baina hori udal honetan ez dago borondaterik, ez dago gogorik, eta beti berandu gabiltzanez, txarto gabiltza, beti rebufoka, eta ikusiko dugu denbora gutxian zenbat lokalek itxiko duten. Eskerrik asko, Urkitza jauna, zeurea da txanda. Evidentemente... Argi dagoen bezala, aurreko osoko bilkuretan ere eztabaidatu da, gobernu talde hau une oro ari da COVID-19 eragindako sektorei galdetzen, hobeto esan da laguntzen, eta beraz ez gaude ados mozionetan esandakoarekin. Ez da hitzartu dutenek esandakoarekin ere. 2020an laguntza batzuk eman ziren, ia 2 milioi eurokoak, 1,5 milioi jarduerari eusteko, 24 onuradun, 302 saltoki Andrade jaunak esan duenez, horren txarto daudela, ez aiela jaramonik egiten, begira zenbat zerbitzu enpresa, 13 turismo arlokoak, 237 ostalaritzakoak, 356.000 euro jaso zituzten, lehenengo diru laguntza heldu horretan, 1.500 saltoki bakoitzeko, eta tokiko kontsumorako eta komunikaziorako ere laguntzak eman ziren. 415.000 euro getxo bono extraordinarioan. Beste urte batzutan baino 10 aldiz gehiago. Hala, merkatura 620.000 euro bota zituen, 200 eta piku saltokin hartan banatu zirenak, merkataritza kasu honetan. Ia 7.000 euro establezimendu bakoitzeko. Bonoa urtarrilaren 5 aurretik agotu ziren. Gainera, neurri batzuk adostu ziren, onetsi ziren, 121 baria dago zenbait tasetan, 185koa zabortasan, hainbat 1.000 euro diru laguntzetan, onuradun bakoitzerako 1.250 eta 2.000 euro inguruan lirateke, ostalaritzarako diru laguntzak berariazkoak, 1.000 euro, horretan lan egiten ari gara arlo teknikoan forotik, 250.000 euro getxoko sektore kulturalerako, erakunde autonomoatik bideratuta, eta COVID-aren ezoiko neurriekin ia 4.800.000 eurotik gora bideratu dira. Eta 2 milioi terdi euro baino gehiago diru laguntza batan. 2020an eta 2021an. 2021an proiektatuta 1 milioi bat eurotik gora. Beraz, agerikoa da, zifra hauek erakusten dutela konpromisoa eta erantzukeko godo daudela. Kuantitatiboa zein kualitatiboa udal honen partetik. Pandemia gehien sufritzen ari diren sektorei laguntzeko, eta gainera haien eskakizuna kontutan hartuta. Gainera, azaldu dizuet lehen, bonoa ekainean ateratzen da,
Eta diru laguntzak maiatzean beraz, ikusi gainerako udalek ere noiz atera dituzten. Berandu bagoaz, nik uste dut ezetz. Baina tira, aurrekariak ikusita, eta mozioan planteatutako aztertuta, ikuspegi desberdina daude, gertatutakoaren inguruan, zenbatekoak argitaratza eta desberdina dira, baina egia da, gu ere kezkatuta gaudela, konpromiso irmoa dugula, neurriak martxan jartzekoak, beharrezko dira neurri guztiak, pandemiak ekarritako zailtasunei aurre egiteko, jada pairatzen ari baikara zailtasun hoiek. Beraz, lehenengo proposamenean, mozioaren kasuan, bai, ados gaude. Foro kontsultiboaren kasuan bigarren puntua, oinarrizko arau batzu ditu funtzionamendurako, da errespetatu egin behar dira mai sektorialetan funtsa ez galtzeko, zeregin hori biztatik ez galtzeko. Jarduketa planetan ezarri bezala. Udalerri osoaren onuratan. Beraz, ez dugu funtzionamenduri aldatuko, sektorea protagonista izateko, eta batez ere kontuan hartuta momentu honetan mahaiak antolatzen ari garela eta politikariek izango dugu gure parte hartzea behar denean, laster. Aurreko guztia dela eta gure alkate Andreak hilaren 25ean egindako prentsa oharrean esaten zen udal gobernua konprometituta dagoela ostalaritzarako laguntza ildo baten alde. Gainera sistema bat lantzen ari da ziurtasuna eskainiko duena. Sistema hori landu beharko dugu hemendik aurrera. Ez delako izango aurrekoaren berbera. Ziurtasun hori bermatu behar dugu, ezohiko lerro batekin, eta horren berri emango da baieztatuta dagoenean. Onarpena ematen digutenean, juridikoki partekatu ahal izateko. Beraz, ez izan zalantzarik, esku hartuko duguta, sendotasunez, erabakitasunez, sektore ekonomiko kaltetuenak babesteko. Horregatik, gure taldeak abstentzioa emango du. Eskerrik asko, Urkitza jauna, eta Uribe de la Espriella hartuko duzu hitza berriro? Bai. Antes que nada, el apoyo de H. Bildu y el Partido Popular y también decir que quiero entender esas abstenciones de... Guk esan nahi dugu EAJaren abstentzioa eta Soerenak ulertu nahi ditudala beste modu bateraztu nahi pentsatu atrintxeramentu moduko badala. Benetan hausnarketa egin nahi dutela gai honen inguruan. Izan ere, gogora ekarri nahi dut, mozio honen sedea ez dela eztabaida piztea. Diru laguntza nola eman ziren, eraginkorrak izan ziren, nolakoak ez. Askotariko iritzia izan dezakegulako horren inguruan, sektoreko ordezkariek baita ere, baina hemen presaskoa dena zera da. Alkateak adierazpen batzuk egin zituen bezala, esanez sistema gokituko duela, osoko bilkura honetatik, alkatezaren hitzak egia bihurtu nahi ditugu, eta esan nahi dugu, bai, kontuan izango dugu hori, eta honelako mugapenak ezartzen diren bakotzean, azkar esku hartuko dugu, eta ez gara zain egongo oposizioari, sektore desberdinei, haiek ateratorri arte mesedez martxan jartzeko eskatuz. Azkenean izan ere heltzen dira neurri batzuk, onak ezain onak, eta azkenean heltzen dira bai, baina azkar esku hartu nahi dugu. Atzerapenak ekiditeko. Izan ere, bai eman dira diru laguntzak, EH Bildutik komentatu dute, ostalaritzaren kasu zehatzean, oraindik ez dituzte laguntzak kobratu. Abendurako behar zituzten. Eta azkenean behar izan berri batekin batuko dira urtarrileko itxialdiagatik. Eta orain ikusiot eguneko kutsatuen indizea eta 1522 gaude. Beraz, 2021 honetan, eta espero talez izatea, baina bakunazio erritmoa ikusita honela egongo gara, urte osoan. Ostalaritzaz gain beste sektore batzuk ere aipatu nahi ditut, kulturaren esate baterako laguntzak eman dira 2020an, egia da, 21erako ere laguntza gehiago egongo dira prestakuntza arlorako, baina kulturako profesionalak jada da prestatuta daude. Eta gastuak ordaintzeko modua bilatu behar dute, gastu finkoak, zein arruntak, eta prestakuntzarekin ez dute ordainduko hori guztia.
Beraz, sektore horrek diru sarrera ugari galduko digu eta gure ustez, mahai gainean neurria jarri behar direla, behar izanak aztertu. Eta merkataritzaz, taxistez, turismoaz, askotariko sektorez aritu algara, eta haiek berriro behar dute udalaren laguntza. Dakizuenez, hasieratik Elkarrekin Podemos Getxotik eskua luzatu diegu laguntzeko eta eman beharreko erantzun horretan parte hartu nahi dugu. Baina gaur zera eskatzen dugu, ez dugu ebaluatuko diru laguntzen sedea, nola eman dien, ez, noiz emango diren, protokolo bat behar dugu, esango diguna, noiz batzartu bar garen, kolektiba noiz batzartu bar diren, holako itxialdia daudenean, izan ere, orain dakigun gauza bakarra da, orain dakigun, bueno, bukatu, eskerrik asko. Aio jauna, ez? Aurrera egiten dugu, bai, Rodríguez jauna. Prometo que enfaticemos las cosas la Bueno, gauzak aldatu arren, errealitate ez da aldatzen, eta EAJ-ko kidei, astu zaie esatea, kompromisoa sendo, bai, baina berandu datorrela. Esatea astu zaie, datu batek ez dik kuadratzen, 7.000 euro establezimendu bakoitzeko, eta kontu hori nola tadia. Baina, bueno, hori izan da udalaren kontua, baina hori bai, azaltzen badidazu, ondo. 1.505 euro establezimendu bakoitzareko batez bestean, hori da kobratu dena. Ea, demagun ostalari batek 3 hilabetez izan duela itxita negozioa. 3 hilabetez ez du solatarik izan. Baina, alokairua, ordaindu behar du, udal zabortasak, estolderia tasak, terrazaren tasak, eta 1.500 euro emango dizkiogu dirubarik eta soldatabarik itxi dugulako kastu hori aurre egiteko, eta gainera, 1.500 euro eman zaizkiolakoan, balotxe eman beharko liguke. Baina, adibiderik argina webgunea da. Azaroan, udalak webgune bat izango genuela iragarri zuen, eta gaur esan du zenbate euroren truke izango dugula, eta badakigu, astebetean preste egon daitekela eta diru gutxiagoan, baina ez da egin, azarotik hona ez da egin. Ez ditugu zalantzan jarri diru laguntzak, askotan ez dituelako onartzen gobernu taldeak eta gero martzan jartzen dituelako, baina gauza noiz jartzen diren martzan. Maiatzean argitaratu ziren diru laguntzak, bai, eta buston ordaindu. Azaroan iragarri, urtarri otsailean epea irekita dago eskatzeko, eta maiatzean ordainduko dira pandemiazi, eta urtebete eta 2 hilabete beranduago. Kalkulatuz gero ikusiko dugu, itxialdi honetarako diru laguntza gehiago ateratzen badira, uztaia buston ordainduko direla goizen. Hori esaten ari gara behin eta berriro. Eta posten hau ikusteak, kontraste politikoko forean noiz deitu daiteken galdetu dela, hori ona da, baina behar badaztu nirekin baieztatu behar. Guk foro horretan, izan genituen gure erreserbak, eta hala da. Foro hau dalak erabili egiten du, eskutatzeko gainera. Eta gainera, berrekide guztiek ez dituzte erabakiak hartzen. Gu proposamenak azaroan aurkeztu genituen, alkate Andreak hemen dagoenak esan zigun, erabaki horiek kontraste politikoko foron hartzen zirela, eta idatziz, beraz, ez zegoen arazorik. Baina behar bada, iritzia da hori. Bai, eman dira laguntzak, baina berandu, eta berriro diot, 1.500 euro, ematen dizkego establizimendu bati, 3 hilabetez ordainsaririk izan ez duenean, alokairurako dirurik ez duenean, argia ordaintzeko, zabortaz ordaintzeko, eta hori gainera arrotasunez diogu. Erraza da. Bezala kalera atera eta galdetu sektorei. Ea zergatik sektore batzuk ez doazen inaugurazio batetara, eskatzen daudenean, igual ez daudelako posik. Edo zergatik beste batzuk esatzen diren ondo tratatu arren, behar bada, zuek bestelako errealitatea duzue. Egia da, eta alkate Andreak ere esan zuen. Aurrekontuak aurkeztu zirenean, esan zuen, berrorientatu egin zirela baliabideak, ekonomi sustapeneko sailaren kasuan, eta COVID-erako erabiliko zela guztia. Nik esan nuen, ene murrizketak, 8%koa gainera. Hori da, zuen kudeaketa eta postuaren errealitatea. Beraz, epei jaramon egin. Prometisteis en noviembre. Todavía no estáis dándola, estáis abriendo. Zuek oraindik epea irekitzen zaudete. Andrade jauna.
Bale. Beste norbaitek? Ez? Bale, orduan bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak. Abstentzioak, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea eta aurkako botorik ez daude. Beraz, 13. puntura pasatuko ginateke Elkarrekin Podemos udal taldeak aurkeztutako mozioa Tarajalen aldeko duintasunaren martxarekin bat egitea. Uribe de la Espriella Andrea, zeurea txanda. Duela 7 urte oraindik zigortua izan ez den gertakari historiko bat jaso zen. Gutxienez 14 pertsona ziren 2014ko otsailaren 6an Tarajalgo hondartzan. Itota, Maroko eta Ceuta hiri autonomoa banatzen dituen kaimuturra igerian igarotzen ari zirenean. Espainiaren migrante modura sartzeko asmoz. Heriotza horien ondorioz Guardia Zibilaren mugako operatiboaren jarduketa eztabaidagai izan da. Are gehiago Espainiako gobernuak Mariano Rajoy presidente zela eta Jorge Fernández Díaz barne arazoetako ministro zela agenten jarduketa babestu zutenean. 15 biktima horiek Sahara hegoaldetik etorritako 200 pertsona inguruko talde baten parte ziren. Espainiako kostaldera iristeko asmoz irekian ari ziren. Guardia Zibilaren 56 agentek gomazko 155 bala eta okultazioko 5 kepoto jaurti zizkietenean. Taldea sakabanatzeko eta saiakera eragozteko helburuarekin. 23 imigrantek Zeutara irista lortu zuten, baina sarbide aukatu zitzaien, eta berehala Marokoko agintariei entregatuak izan ziren, berotan eginiko itzulketak eginez. Espainiako segurtasun indarrek pertsona horien heriotzan izandako inplikazioa justiziaren eskutan dago orain. Zeutako lehen auzialdiko eta instrukzioko 6. epaitegiak 16 agente inputatu zituen zuhurtziagabekeriazko gizailketa eta lesioengatik. Horren hartan kapitain bat, teniente bat, sarjentu bat. Kaso artxibatu zen 2015ko urrian, Maria del Carmen Zerban epaiak aginduta. Zeinak adierazi baitzuen ezerk ez zuela iradokitzen materiala bidegabeki erabilizenik. Gobernuz kanpoko hiru erakundek, Coordinadora de Barrios, Comisión Española de Ayuda al Refugiado eta Observatori Desk, apelazio errekurtso bat aurkeztu zuten ikerketa sakonago bat egin zedin eskatuz. 2017ko urtarrilean gertakaria jaso eta 3 urtera Zeutako auzitegiak prozesua berriro ireki zedin agindu zuen. Adostutako diligentzietako batzuk gauzatu ez zirelako, bereziki Marokori zegozkionak. Hori dela eta, kolektibo batzuek duintasunaren aldeko martxak antolatu dituzte otsailaren 5ean eta 6ean. Ekimen horren bidez gertatukoa ikusarazi eta 2014an Tarajalen hil ziren gutxienez 14 pertsona horientzako justizia eskatuko da. Horregatik, Getxoko udaleko osoko bilkurari honako erabaki proposamen hau aurkezten digu. Getxoko udalak eskagertzen du orain dela 7 urte Tarajalen gertatu zenagatik eta gertakari horiek salatzen ditu. Eta bi, Getxoko udala mugimendu sozialek deitu dituzten mobilizazioak babesten ditu eta Tarajalen aldeko duintasunaren martzetan parte hartzeko deia egiten du. Indarrean dauden segurtasun neurriak errespetatuz. Bueno, creo que es bastante explícito lo que exponemos en la moción. Bueno, nik uste dut argi eta garbi azalduta dagoela mozioan zer eskatzen den, osoko bilkura honetare eskatutakoa, bozeramaien batzarrean ere komentatu genuen, atzo 3-4 bueltan erantzuna eman ziguten, esanez osoko bilkuran landuko zela, eta horregatik ez zutela erantzunik emango bozeramaien batzarretik, baina garrantzitsua iruditu zitzaigun egoera gogorak hartzea, eta esatea otsailaren 5 eta 6an Getxotik ere zehar Euskadi, ongitorri refuxiatuak eta beste elkartarkok martxa hauetan parte hartuko dutela 8. edizioan. Duintasun aldeko martxa hauek aurtengo testuingurura egokitu behar izan dira pandemiagatik, baina ez dute garrantziarik galduko. Are gehiago uste dugu, are beharrezkoagoa dela memoria bizirik mantentzea. Eta merezi duen balioa ematea eta horregatik mozio hau aurkeztu dugu. Udal honek mobilizazioak ofizialki babestea nahi dugu, eta impunitatearen amaiera aldarrikatzea Tarajalen gertatuakoaren arira. 7 urte pasa dira, 15 inmigrante hil zirenetik Zeutako hondartza hartan, eta etorkizun hobearen bila baino ez zen. Europako migrazio politikaren aurpegirik okerren aurkitu zuten, eta ez ordudanik kasu artxibatu eta ez da berriro ireki. Biktimen familiek justizia eta erreparazioa itxaroten jarraitzen dute. Gure partetik, impunitate horrekin
impotentzia sentitzen dugu, eta lotxa ere bai. 7 urte hauotan, GKE desberdinek, migratzaileen elkarteek eta barrek eskatu dute hau argitzea, baina ez da lortu. Momentuan lan handi egin behar izan zen Guardia Zibilak egindako mina aitortzeko. Bideo bat atera zuten Guardia Zibilaren partetik erantzukizuna estaltzeko, baina gero benetako bideo bat atera zen eta egia erakutsi zen. Ikerketa hasi zen, Partidu Popularrak gobernuan zegoenez saiatu zen ekiditen informazioa estaltzen, eta nik uste dut orain, honetaz ari garela, beharrezkoa dela udalarlotik ere ahotsa altxatu eta horrelako egoera gehiagorik gertatzerik nahi ez dugula esatea. Espainiara hegoaldeko mugan gertatzen denak ere interesatzen zaigulako, eta uste dugu egin dezakegula zerbait getxotik ere egia, justizia eta erreparazioa eskatzeko. Kolektibo desberdinek udalerri honetatik babestuko dituzte martxa hauek eta guk nahi dugu dela gauza bera egiteko. Giza eskubideen alde. Eskerrik asko. Díaz Anderea, zeurea da txanda. Orain dela 7 urte, mozioan esaten den bezala Tarajalen hondartzan, Tarajaleko hondartzan oso gertaera dramatikoak gertatu ziren, pertsona batzuk hil zirelako erkidegoan, hau da, Europar Batasunean gure mugaren bidez hartzen saiatu zirenean. Hala, ibilbide juridiko luzea izan du gauza horrek eta Auzitegi Gorenak hori berriz irekitzea erabakitzeko prozesuan dago. Hala, indarkidegoen kontua auzitegietan ebatzi beharko da. Errua zeukaten edo ez esarri gorabehera oso garrantzitsua da 15 hildako horien biktima izaera aitortzea. Hala, migrazio mugimendu horiek bidegabea da. Eta hegoaldeko herrialdeetako pertsonen egoera aitortu behar da. Tarajalen ikusi zen hegoaldearen eta iparraldearen artean desorek handia dagoela eta hildako asko egoten direla. Udal honetatik ezin ditugu horrelako gertakariak ebatzi, eta ez da gure eskumena Marruekorekin daukagun muga hori kudeatzea, baina badaukagu herritar mailako erantzukizuna, eta horregatik garrantzitsua da gure jarrera erakustea momentu honetan hain zuzen ere. Oso garrantzitsua denean Auzitegi Gorenak esango duena, hala manifestaldiak deitu dira giza eskubideak defendatzeko eta justizia eskatzeko biktima hauentzat. Hala eta guztiz ere, udal honetatik badaukagu aukera bat, lan egin dezakegu harrera gizartea eraikitzeko. Hala, hori da lehenengo urratsa, kultura anitzeko gizarteak eraikitzeko. Aniztasuna abantaila bat delako. Hala, programa desberdinetan parte hartzen dugu eta ekintza asko egiten ditugu sentsibilizatzeko, narratibak entzuteko, bizitza historioak entzuteko. Eta informazio zerbitzuetan zuzenean esku hartzen dugu eta baliabideak ematen ditugu. Eta horrekin gizarte hori eraiki nahi dugu, bidegabetasuna ukatzeko, deusestatzeko, eta kasu honetan, Tarajaleko hondartzan ondoriorik dramatikoenak izan genituen, hildako asko egon zirelako, oso garrantzitsua da humanoagoak diren gizarteak eraikitzea, gaitasun kritikoa sustatzea, jakitun izatea desberdintasunak existitzen direla eta horiei guztiei erantzutea. Horregatik guztiagatik, mozio honen alde bozkatuko dugu, nola ez. Eskerrik asko, Díaz Anderea. Bildutik, Maseda Anderea. Bai, bueno, todavía guardamos en nuestras... Oraindik ere, oroitzen ditugu irudi horiek. Bertan, ikusi genuen nola disparatzen zieten pertsona horiei. Pertsona horiek saiatzen ari ziren itsasoak gurutzatzen. Eta bai, tiro egin zieten mozioan esaten da, helburua zela sakabanatzea, dispertsatzea, baina nik pertsonalki ez dut hain argi, ez dut uste hori zenik helburua beste bat zela uste dut, eta hori erakutsi zen gainera. Hala, pandemia garaian gaude, eta ezin dugu ahaztu badaudela pertsona asko, familiak, haurrak, agureak, aitonamonak, bere herrialdeetatik ihes egin behar dutenak, etorkizun hobea bilatzeko, indarkeria atzean usteko gozea, ustiakuntza sareak eta abar luze bat. Hala, besoak irekita ongi etorria eman beharrean, ez diegu baimenik ematen ona etortzeko. Hala, kanpaidenetan sartzen ditugu oso bizitza baldintzak askarretan gutxieneko baldintzarik gabe bere duintasuna mantentzeko. EH Bilduk
migratzaileek pairatzen duten egoera salatu izan dugu beti. Politika hipokrita baten biktima baitira, eta politika hori hain zuzen ere, Europako herrialde askok kolektiborik ahulenaren eta babesgabeenaren aurka erabiltzen dute. Europa honek giza eskubideak defendatzen dituela uste du, eta praktikan nabarmen urratzen ditu. Beraz, gaur Elkarrekin Podemosek elkarri digun mozio hau babesteaz gain, EH Bildu getxotik aprobetxatu nahi dugu, Europara asilo bila etorri eta sufrimentua eta mina besterik aurkitzen ez duten pertsonen aurkako politika kriminal honen biktimei elkartasuna adierazteko. Mila esker. Eskerrik asko. Bai, Zorrialek Erika jauna. Sí, muchas gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate anderea. Tarajaleko tragediaren aurrean, arraroa iruditzen zaigu honako hau. No se haya debatido. Gai hau ez da eztabaidatu bozeramaileen batzarrean. Guk uste dugu hori dela fororik egokiena, hori eztabaidatzeko. Nik uste dut hori dela plenoa baino foro hobea. Elkarrekin Podemosek aipatu du, baina guk uste dugu fororik egokiena hori dela, hau da, bozeramaileen batzordea. Azalpen bat eman da mozioan eta zoritxarrekoa da kronologia guztia ez ematea. Pena da, benetan, mozioan 2017 arteko kronologia ematen da, baina gero ez dakit zergatik ez da jarraitzen kronologia horrekin. Eta jarraian esaten da 2020ko uztailean Kadizeko audientziak kausa artxibatu zuela Guardia Zibilen aurkakoa. Hala, haiek disuaditzeko baino zutela jardun esan zuen. Hala, gobernuz kanpoko erakundeen errekurtso bat dago, baina deigarria da testuan aipatu ez izana kronologia osoa. Y luego, hombre, nosotros nos... Gu apur bat dokumentatu gara. Eta jakin badakigu, drama handia dagoela, immigrazio irregularraren drama handia dela. Baina apur bat irakurtzen badugu eta dokumentatzen bagara, badaude argudio batzuk duintasunaren martxaren egileek ematen dutenak, bat ez gatozenak. 15 pertsona hil ziren hondartza horretan eta gure elkartasunik handiena erakutsi nahi diegu biktima hori, baina horrek ez du esan nahi ados egon behar garenik mozioaren parte osoarekin, beraz printzipioz eta ulertuta hau ez dela fororik egokiena aurka bozkatuko dugu azaldutako guztiagatik. Eskerrik asko. Beste norbaitek berriz bigarren txandan hitza. Ez? Orduan bozketara pasatuko gara. Bai, Uribe de la Espriella. Era muy breve. Labur, eskerrak eman nahi ditut. Eskerrik asko alde bozkatuko duten alderdiei eskerrik asko eta argitu nahi dut bozeramaileen batzordean sartu genuela eta osoko bilkuran ere bai, gaia jorratu nahi genuelako eta askotan gertatzen da batzordean ez dugula erantzunik lortzen momentu zehatzean, hau da eskatzen dugun momentuan. Kasu honetan, osoko bilkuran jorratzeko aukera izan dugu. Eta benetan pozgarria da ikustea gehiengoa ados dagoela giza eskubideen alde gaudela eta aitortzen dugula urraketa handia egon zela hondartza horretan. Tarajaleko hondartzako biktimekin urraketa handia egin zela. Hala, dokumentazioa aipatu du Alderdi Popularreko kideak eta gonbidatu nahi zaituztet dokumentala ikustera. Dokumental bat dago interneten eta hor kronologia osoa egiten da. Tarajaleko gertakariaren kronologia ematen da eta errekurtso desberdinetan aurkezten diren frogak aipatzen dira eta dokumentatzen dira zeintzuk diren gobernuaren gezurrak, gobernu horrek esandako gezurrak tragedia desmuntatzeko. Eskerrik asko babesagatik. Hala, gizarte kolektibo desberdinek lan egiten dute gai hauen alde udalerrian eta ziur nago oso pozik egongo direla gaur gertatutakoarekin. Mila esker. Eskerrik asko. Beste norbaite gehiago. Orain bai bozketara pasatuko ginateke. Bai, González, bai, Zorrialek Erika,
jauna. Gracias, señora alcaldesa. Muy breve. Eskerrik asko alkate Andrea. Laburki, errespetu handiarekin. Dokumental bat sinistearen eta epaileen epaiak sinistearen artean, zuzenbide estatu batean gaude, eta printzipioz, gure ikuspegitik behintzat, epaiak sinetsiko ditugu beti. Bai aldekoak direnean, bai aurkakoak direnean. Un tanto curioso. Deigarria da benetan niretzat. El texto de... Duintasunen aldeko martxari dagokionez, baieztapen batzuk egiten dira, eta nik hemen daukat dokumentua. Hala, oroimena eskaini nahi die hildako guztiei eta oraingo hildako guztiei eta noski, ados gaude, erabat ados gaude, eta mugen egoera pairatzen duten pertsonekiko elkartasuna erakutsi nahi dugu. Errua bakarrik da migrazio politikena, Europako politikena edo Europako herrialdeetako politikena da errua, beraz. Bai, egoera hobe daiteke noski, baina hobe badaiteke, animatzen zaituztet. Alde bozkatuko baduzue, gobernuan zaudete. Eta beste batzuek babesten duzue gobernua, alda, esazue, aldatu, besterik gabe zuen esku dago. Zuek aukera daukazue aldatzeko. Gu oposizioan gaude eta guretzat zailagoa da. Eskerrik asko, beraz, bozketara pasatuko ginateke. Mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu, PS Euskadiko Ezkerra eta Elkarrekin Podemosekoak. Abstentzioak, ez daudez. Eta aurkakoak, Partido Popularra eta EAJ PNV-koak. Uriarte jauna, zeurea da hitza. Alkate Andrea, gure botoaren azalpena emango dut. Europarako immigrazioari eta haren ondorio tragikoei modu integralean heldu behar zaie. Izan ere, askotariko arrazoi erantzuten die, alderdi ezberdinak ditu eta hori konpontzeko premiazko neurriak hartu behar dira, bai eta epe ertain eta luzekoak ere. Gure ustez, ikuspegi humanista batetik, giza eskubideen defentsa izan behar da, gure jardunaren ardatza, eta pertsonak salbatzea gure lehentasun mendera ezina. Euskadi, historikoki, nazio solidarioa eta humanista da. Gure alderdiak, EAJ-PNV-ek eta berau osatzen dugunok, konpromiso aitortua eta etengabeko ekintza dugu kausa horren zerbitzura jartzeko gure gaitasun guztiak, gizateri osoa, gure elkartasun osoa eta gure erantzunkizun osoa. Eskerrik asko, Uriarte jauna. Eta, bai? Bai, zerbait ez dut entzuten. Bai, bueno, horrengo punturako sarrera emango zaio irakurke... Bai, herritarren mozio bat daukagu, ezta? Orduan, herritarren mozioa defendatzeko, irakurtzeko pertsona bat sartuko zaigu modu digitalean, itxoiten ari gara. Julene, Susana, Samuel, ongi etorri. Barkatu, 5 minutu dituzu defendatzeko mozioa. Eskerrik asko. Ikasteko espazioen inguruko mozio bat aurkeztera nator. COVID-19 egoeran, Getxoko liburutegietako ordutegiak murriztu eta beste ikasteko espazio batzuk itxi ditu udalak. Sinadura bilketa honen bitartez, Getxoko liburutegiak eta ikasteko lekuak irekitzeko eskatzen diogu Getxoko udalari. Batez ere, azterketa garaian irtenbide bat eman diezaion herritarrok bizi dugun arazo honi. Beharrezkoa izatekotan, honetarako udal espazio publikoak irekitzea exigitzen dugu. Gazteon amarauna Algortako Gazte Asanblada. Berez gure asmoa mozio hau abenduan aurkeztea zen, batez ere urtarrilean heltzen delako azterketa garaia, eta egungo egoeran liburutegiak erabiltzearen behar handiagoa sentitzen genuelako. Oraintxe bertan Getxon irekita dauden liburutegien artean, saniko dago, baina honetan ere aforo murrizketak egin dira. Oraintxe bertan 57 ikasle baino ez dira sartzen, langileak kontatu gabe, eta horrek esan nahi du jende gutxik duela aukera bertan ikasteko. Gainera, 8:30 irekitzen da Sanikoko liburutegia, eta horrek esan nahi du 9:00 helduz gero,
aukera oso gutxi dituzula bertan geratzeko eta ikasteko. Eta gainera, lehen asteburuan ere irekitzen zen Zenikoko liburutegia, baina oraintxe bertan ez da irekitzen, da horrek esan nahi du, jendeak asteburuan ez duela ikasteko aukerarik edo gutxienez kontzentrazio puntu batekin, eta nik badakit adibidez Sandra Mariko liburutegian, konfinamendu garaian beharrezkoa zutenentzat espazioa bihurtu zela, eta bertan lo egiten zuela jendeak, baina letze bertan ez zaio inolako erabilerarik ematen, eta horren aurrean, ez dakit, hutsune hori sentitzen genuen herrian, eta horri aurre egiteko mozio hau aurkezteko beharra sentitu genuen. Vale, eskerrik asko. Bueno, por el partido politikoen interbentziotaran hasiko gera, beraz, Amiba Anderea, zeure da hitza. Bai, eskerrik asko alkate Andrea. Bueno, lehenik eta behin, sorionak pertsona horiei. Izan ere, lehenengo aldia da baliabide hau erabiltzen dela. Hala, legintzaldi honetatik lehenengo aldia da hau egiten dela. Eskerrik asko parte hartzeagatik, parte hartze honek aberazten ditu eztabaidak eta gainera kolektiboen parte hartzea eta implikazioa sustatzen du udal politikan. Hala, araudiak asko mugatzen du aukera hau eta proposatzaileak ezin du bere iritzia eman alderdiek esandakoaren inguruan. Gai honi dagokionez esan beharra dago ekainean eskatu genuela ikasketa gelak irekitzeko beharrezko osasun neurriekin, alegia beste udalerri batzuetan egiten zuten bezala. Hala, protestak erakutsi genituen eta proposamenak egin genituen honen inguruan pertsona asko kelarazi zizkigutelako. Hala, orduan adierazi zuten espazio publiko nahikorik ez zegoela azterketa garaian. Gainera, pertsona batzuek egoera hau pairatu zuten deialdiak atzeratu zirelako. Berandu, genbiltzan orduan eta bakarrik esan ziguten protokoloak aztertzen ari zirela eta segurtasun neurriekin ari zirela. Hala, badakigu biztanle gehiago dituzten beste udalerri batzuetan argi zituztela urratsak eta abian zeudela espazio hauek. Berriz ere, berandu ibili ginen, berandu ireki ziren eta jende asko geratu zen kanpoan, baina orain ematen du akatsa errepikatzen dela. Hala, ez dizkiegu espazio eta leku eta ordutegi egokiak eskaintzen ikasteko. Hala, ez dakigu zergatik horrelako udal zerbitzuak hain zuhurtzi handiarekin kudeatzen diren. Horrela jendeak kanpoan geratzen da eta ez dakigu zergatik eskaria ez den kudeatzen eta saion erantzuten modu egokian. Zergatik ezin dira luzatu ordutegiak, zergatik ez ditugu beste adibide batzuk aztertzen apur bat hobeto kudeatzeko egoera hau. Azkenik, Elkarrekin Podemosetik, eskerrak eman nahi dizkiegu horrelako kolektiboei, Amaraunari, besteak beste ekimen hauek aurkezteagatik, aukera daukagulako horrela eskari hauek indartzeko, hilabeteotan eskatu dituzten gauzak aldarrikatzeko. Espero dugu erantzun egokia ematea eta konpromiso irmoa helaraztea udal zerbitzu publiko onak eskaintzeko. Horregatik guk alde bozkatuko dugu. Eskerrik asko, Amiba Anderea. Aio jauna. Muchas gracias. Bueno, en primer lugar... Lehenik eta behin, Juleneri eskerrik asko esan nahi diot mozioa aurkeztu izanagatik. Julen, de la participación. Gonzalo, no se te escucha bien. ¿Se me escucha ahora? Sí, a ver. ¿Se me escucha? Vale. Sí, Lehenik eta behin, eskerrik asko, Julene, eskerrik asko mozioa aurkeztu izanagatik. Gainera, esan bezala, Gazte Asanbladaren bidez egiten du, Amaraunaren bidez, eta gainera, pertsona askok sinatu dute eskaera hau. Beraz, eskertzekoa da. Paulak esan bezala, garrantzitsua da herritarrek parte hartzea. Batez ere, gazteek parte hartzea eta horrelako implikazioa edukitzea. Parte hartzeko bide formalagoak dira hauek eta eskertzekoa da horiek baliatzea parte hartzeko eta implikatzeko. Hala mozioaren edukiari dagokionez, egia esan, arrazoia dauka Julenek. Ikasketa gelak, udal ikasketa gelak murriztu egin dira eta zehazki, 150 murriztu dira liburutegietan eta beste
ikasketa gune batzuk kendu egin dira. Hala, urtero bezala, udaletik, baimen askatu diogu Eusko Jaurlaritzari, beste espazio batzuk irekitzeko, institutu bat bezalase, baina aurten ez digute erantzun, ez digute baimena eman horretarako. Hala eta guztiz ere, esan beharra dago, pandemiaren logikak hori eragiten du. Hau da, COVID-19 oso azkar edatzen da, eta horrek zailtzen du espazio horien erabilera egin alizatea. Espazio itxiak dira, alegia, eta are zailagoa da espazio itxi horien kasuan. Batez ere, hori gertatzen da, espazio horietan erabiltzaileek denbora luze ematen dutelako, adibidez, liburutegietan edo ikasketa geletan denbora asko pasatzen da, eta horrek zaildu egiten du kudeak eta gobernu taldetik apustua egiten dugu, guk defendatzen dugu espazio publiko horiek mantendu behar direla baldin eta segurtasun neurriak bermatzen badira. Besteak beste, edukiera murriztu behar da, espazio guztietan, araudiak, EAEko araudiak hori esartzen duelako, baina horrez gain, zuhurtzi aplikatu behar dugu, eta baldin eta irestapena bermatu ezin bada, hobe da espazio hori ekistea pandemia bukatu arte. Jakin badakigu, ikasleentzat, egoera deserosoa dela, ohituta daude pertsona batzuk etxetik kanpo ikastera, liburutegietan ikastera, eta hori arazo bat izan daiteke, eragozpen bat izan daiteke, baina guk uste dugu momentu honetan lehentasuna beste bat dela. Hain zuzen ere, osasuna. Dikotomia bat daukagu, noski, oso ondo legoke hori eskaini alizatea eta betiko plazak eskaini alizatea, baina bestalde, esan bezala pandemia batean gaude, oso azkar edatzen den virus bat daukagu gure artean, eta guk uste dugu zuhurtzia edukitzea funtseskoa dela momentu honetan, eta funtseskoa dela osasuna babestea. Horri dagokionez eta hildo horretatik, seguruena egungo egoeran hori da. Etxean ikastea, norberaren aukeren arabera. Pandemiak ez digu beste aukerari ikusten. Eskerrik asko berriz ere, mozioa aurkeztu izanagatik, baina hala eta guztiz ere azaldutako arrazoiengatik aurka bozkatuko dugu. Zeinek defendatzen du? Gijarrubi Anderea. Bai, kaixo berriz ere, lehenik eta behin gu ere asko postu gara ikustean herritarrek mozio bat zartu dutela, kasu honetan gazteek elkarte eta gazte eragile baten izenean, posten gara ikustean egoera lasgarrienetan ere, holako mozioak ere herritar mozioak aurkezten direla, eta are gehiago agintarien gana jotzen dutenean, euren beharrak, ardurak edo aldarrikapenak helaraztera. Beharrezkoa ikusten dugu, eta edozein demokrazian, oinarrizko demokrazian, egon beharreko hartu eman bat ematen ari da, ez? Aldarrikapenaren eta edukiaren inguruan. Egia zan harrituta geratu naiz gazteria zinegotziak emandako erantzunarekin, erabat harrituta, baina jarraituko dut nik prestatutakoarekin. Eta, ez da lehen aldia horrelako aldarrikapenak heltzen zaizkigunak. Egia zan COVID-ak eragindako krisi aurretik ere horrelako aldarrikapen batzuk ere heldu izan dira ikasleen eta gazteen aldetik batez ere. Askotan, aldarrikatu izan dute azterketa garaietan, konkretuki azterketa garaiak gertatzen direnean, leku eskasa egon izan dela udalerriko espazioetan. Jakin badakigu, ez daukagu inolako zalantzarik egungo egoera ez dela erreza, osasun krisi batean ari gara, pandemia bati aurre egiten diogu, baina uste dugu egungo egoeran inoiz baino garrantzitsuagoa dela irudimena erabiltzea, eta erronkei eta behar sozialei erantzun bat ematea, horretarako gaude, ez beste ezertarako, horretarako gaude. Eta, COVID egoera dagoen bitartean bizitzak aurrera jarraitzen du, beharrak daude, eta askok eta asko holan kasualidadez ikasten dute. Eta unibertsitatera, ikastetzera, eskoletara, ikastoletara joaten dira, eta ikasten dute. Bai, eta eurek ere, gazteek eta ikasle horiek behar dituzte espazio batzuk ere egokituta, euren ikastaldiak ere burutu ahal izateko eskolatik edo unibertsitatetik kanpo dauden orduetan. Eta uste dut, udalari dagokiola, orain arte bezala, erantzun bat ematea, erantzun bat euren beharrei, euren beharrak asetzeko nolabait. Esandakoa,
Uste dugu segurtasunez eta garbitasun neurri guztiekin ikasteko baldintzak eta eskubidea badaukatela, lehen txiki geratzen bazitzaien dauden espazioak orain COVID-aren eraginez aforoa murrizteko neurriarekin, imaginatzen dugu askoz ere espazio gutxiago izango dutela ikasleek. Horren aurrean horrela bota prontoan zera bururatzen zaigu, udal espazio gehiago egokitzea, eta horretarako bakarrik borondatea behar da. Borondatea eta inbertsio txiki bat, noski. Espazioak badaude, oraintxe bertan erabiltzen ez diren espazioak badaude, garbitasun eta segurtasun osoa bermatuko duten espazioak badaude. Horretarako da, aztertzea eta ikustea ze espazio erabili daitezken horretarako. Jakinda, Romoko kulturretzean 50 pertsonentzako bakarrik aforoa dagoela eta San Nikolas liburutegian 57 pertsonentzako aforoa bakarrik. Beraz, zer egin bada, eginkizun bada, lana da, noski, baina horretarako gaude. Lan egiteko eta alternatibak eta konponbideak bilatzeko. Hezkuntzan beste eremu askotan egin den bezala. Ikasleak badoa, zorionez, aurrez aurreko eskoletara, zorionez. Hezkuntza eskubidea bermatuta daukat eta kalitatezkoa aurrez aurre. Ez badago beste osasun edo baldintzarik horrela usten ez duena. Beraz, kasu honetan gauza bera egin behar dugu. Gainera, gogoratu behar dugu, askorik ezinezkoa, batzuei ezinezkoa egiten zaiela, etxean edo bestelako espazio batzuetan ikastea. Eta horiek ere errealitateak dira. Ez gara sartuko detailean eta zetasun guztiarekin, baina badaude horrelako errealitateak. Etxean zail egiten zaienei ikastea, eta horretarako espazioak badaude udalerri honetan. Beraz, hau guztiagatik, gure eskaria bat egitea da, kasu honetan gazteen eragile hau egindako eskariarekin, bai eskatzen diogu mesedez udal gobernuari berrikusteko eskari hau, eta aintzat hartzeko. Ikasleen aldetik, gazteen aldetik datorren eskakizun hau aztertzea eta erantzun bat ematea. Eta, bukatzeko, niri pertsonalki harro sentiarazten nau Getzoko gaztek horrelako eskari bat ekartzea gaur plenora. Ez nauena inondik inora harro sentiarazten da erantzuna ezeskoa izatea. Eskerrik asko, Ijarrubi Andrea. Eta Zorrilla Lekerika, jauna zeurea hitza. Muchas gracias, señor. Eskerrik asko alkate Andrea, eta kaixo Julene, eta eskerrik asko mozio aurkeztu izanagatik. El tema de las aulas... Ikasketa gelen arazoa betik eskatu gaituen gaia izan da. Hala, 2019ko abenduan, pandemia baino lehen noski, mozio bat aurkeztu genuen osoko bilkura areto honetan eta oposizioak babestu zuen. Hala, gobernu taldeak aurka bozkatu zuen. Horretan eskatzen genuen ikasketak gela gehiago gehitzeko eta ordutegiak edatzeko behintzat azterketa garaian. Noski, COVID-19 daukagu gure artean eta ekainean 2020an, idazki bat aurkeztu genuen, hala kultur etxeko artezkaritza batzarrean. Bertan, estatu mailan bazegoen gaituta beste goera bat, 3. fasean geunden, eta posible zen ikasketak gelak irekitzea 3. fasean geundelako deskonfinamenduan, eta bai, nabarmendu behar da, murrizketak bazeudela, edukierari dagokionez. Noski, ezin dira pertsona berberak egon orain ikasketak gela batzuetan, pandemia baino lehen zeuden kopuruarekin alderatuta, baina berandu genbiltzan eta azkenean gaitu egin ziren, prestatu egin ziren, baina orain beste goera batean gaude, mozioa aurkeztu egin da, eta bai, aitortu behar dut, ez nuen egoera hori ezagutzen, Andramariko egoera ez nuen ezagutzen, baina Fadurako egoera ezagutzen dut, bai. Eta bertan ez dago aukerarik ikasteko. Bertatik pasatu nintzen joan den egunean eta ez egoen prestatuta ikasteko. Hala, guk badakigu espazio nahikoak daudela Getxon. Udal espazio nahikoak gai daitezke eta noski baldintza egokiak bete behar dira, higiene neurriak eta osasun baldintza egokiak bete behar dira, irestapena bermatu behar da, eta horregatik guztiagatik guk alde bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Bai, González jauna, zeurea txanda. Egunon, Julene, eskerrik asko por la moción y por la oportunidad. Eskerrik asko Julene, eskerrik asko. Baita ere, gobernu taldetik hartutako erabakiak nola hartzen diren azaltzagatik. Kulturretxean uste dut,
Irekita daudela instalazio guztiak, mugapenak aplikatuz hori bai, Eusko Jaurlaritzak emandakoak. Afora 50% da esate baterako eta hainbatero garbitzen da. Getxo kirolaken kasuan zentratuko naiz uste dudalako, hau, artezkaritza batzordean ere noizbait agertu delako, eta berriro esan nahi dut getxo kirolaken baditugula instalazio batzuk itxiak, hau da, Irezabalean ez daudenak, eta horregatik ezin dira erabili. Guk instalazioak erabiliar izateko 5 irizpide sartzen ditugu. Airea barritzea, afora kontrolatzea, bertan dauden pertsonak zenbat denboran dauden kontaktuan, maskararen erabilera, eta erosotasuna bermatzea, temperatura aldetik esaterako. Momentu honetan, Andramariko getxo kirolako zein fadurako instalazioak duten antzinatasuna kontuan hartuta, eta hasteko esan behar da ezinezkoa dela espazio bat itxita mantentzea 2 ordutan baino gehiago ireki gabe arriskutsua delako, esate baterako CO2-rako gailua jarri ditugu horretarako, eta ezin dugu bermatu espazio hori onuragarria izango denik, esate baterako, badakit liburutegira doanen norbait ez dela 15 minututarako joaten, eta konfortar ezin da mantendu. Zer esan nahi du horrek? Leiho guztiak erabaki behar direla, prestakuntza saioren batean edo bilera batean, esate baterako, tarte batean irekita mantendu, bestela ezin delako zetako erabilita. Kasu honetan horregatik ez da ikasketarako ere erabiltzeko modukoa. Beraz, esposizio tarte bat izango genuke, espazio itxi batean, eta airea ez da berrizten. Horren arira getxo kirolaketik zer erabaki dugu espazio itxiak mantentzea, itxita mantentzea, ezin badugu gutxieneko bermatu. Konforta eta osasun segurtasuna ezin badin bermatu. Egoera hau izanik eta gainera aste hau ez dela honena, eta ezin dela bermatu aresten aipatutakoa, horregatik liburutegiaz gain beste espazio batzuk ere itxita egongo dira. Andramarin, kulturetxean, eta kirol instalazioen kasuan. Niri gustatuko litzaidake zerbait desberdin esatea, baina egoera batzutan ezin gara arriskatu eta nik uste dut hori dagoera horietako bat. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai, Amiba Andrea. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Egia esan, harrituta gaude, ez da? Horrenbesterako kezka agertu dutela ikusita, normala da, baina aldi berean esan nahi dugu gure udal taldetik guk baino ez dugula lan egiten espazio itxi baten, ventilaziorik gabe, leiho bakar bat ere ez daukagu eta inok ez digu ezer esateko deitu edo kezka agertzeko. Segurtasuna ematerako, baina tira, nik bai uste dut espazio batzu bermatu behar direla gehien behar dutenentzat, gazteek argi utzi dute. Eta lehen ere osoko bilkura honetan komentatu dugu udaljabetzako espazioen inguruan aritu gara, ez da? Baten bat, behar bada egokitu daiteke, lentsoago eta proba batzuk antzagin dira. Kezkatuta gaude ez dugulako konpromiso argiago bat ikusten behar izan hau asetzeko. Irten biderik ez dagoela ikusta hemen, artezkaritza batzordetan edo batzordetan, beti izaten digute egiten dela, egingo dela, baina ez da nahiko estelako iristen. Planteatu da, espazioa daudela, baina oraindik gehiago behar dira, aforo gutxiago daukagulako oin eta normala da, bat gatoz, zehatze bilduk esandakoarekin, noski, borondatearekin gai izan beharko ginateke irten bideak aurkitzeko izan ere ez da, hau planteatzen delen aldia, eta badirudi estankatuta jarraitzen dugulako, nahiko egiten ari garela esanez. Eskerrik asko, Mijarrubi Andrea. Niri udal gobernutik emandako erantzunek iruditzen zaizkiet, erantzunak iruditzen zaizkit, aitzakiaz beteta daudela, aitzakiaz josita. Eta behitu, nik uste dute, niri bote prontean oran iruditzen zait, buratzen zait, ez? Baditugu hezkuntza zentroak gure herrian, baditugu eskolak. Udal eskumena da, hoien mantenua, hoien erabilera ere udalarena izan daiteke, gestio egokiak eginez gero. Zergatik ez dira irekitzen
ikasleek egunero erabiltzen dituzten espazio horiek. Zergatik ez da inbertsio bat egiten eta pertsonala kontratatzen eta garbiketa zerbitzu bat kontratatzen bermatzeko espazio horietan ikasleak ikas dezatela. Ez dakit, ideia bat, ez dakit, ez da, esango ditazu ezin da, ezinezkoa da, baina ziur, pentsatuz gero apur bat gehiago eta borondate apur batekin, lortu daitezkela konponbideak. Alternatibak ziur daudela, baina horretarako horretan jarri behar gara. Eta bai, egoera lasgarria da, eta egoera zaila da, eta prebentzioz jokatu behar dugu, segurtasunez jokatu behar dugu, ez dugu ukatzen. Baina badaude espazioak herri honetan, posible izan daiteke espazio horiek egokitzea, eta eskaintzea ikasteko. Baina horretarako beti bezala borondatea da gakoa. Eskerrik asko, Gijarrubia Anderea. Beste norbaitek hitza hartu nahi du? Ez? Orduan, bozketara pasatuko ginateke. Mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Abstentzioak, ez daudez. Eta kontrakoak, Partido Sozialista, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV-koak ditugu. Eta honekin batera, galde erantzunen o galdezkeen tartera pasatuko ginateke. Nik uste, bai, Maseda Anderea. Barkatu, ez nuen nahi ditzen. Itxoin, nik uste dut Julene Samuelek gelditzen da plenoa utzi behar duela, ez? Bai, Julene entzuten didazu? Bai, printzipioz mozioa bertan bera geratzen da, eta momentu honetan plenoa utzi egin beharko zenduke. Beraz, eskerrak ematen dizugu zure partaidetzagatik, eta orain guk osoko bilkurarekin jarraitu behar dugu. Vale, zuei, agur. Agur, agur. Venga, aurrera goaz. Galde eskaeren tartera. Galderarik, bai, Gijarrubia Anderea. Bai, guk eske bat daukagu. Azalduko dut, gure eskea zein da. Bueno, gure eskearen zergatia da, azken aldian, AESen diru, azken aldian, eta horren azken aldia, AESen diru laguntzen ematearekin helarazi dizkiguten kasu lasgarrien arrazoia, bai. Izan ere jakin izan dugu, inoizko atzerapen handiarekin jarduten ari dela aipatu diru laguntzak emateko. Horrek inoiz baino gehiago ahulda egoeran dauden getxostarrak arriskuan jartzen ditu. Berezitasun bat badaukate diru laguntza hauek emergentziazkoa, urgentziazkoak direla da, hain zuzen ere. Hortaz, diru laguntza horien eskatzaileei erantzun azkar bat beharko litzaieke euren urgentzia ekonomikoko egoera horretatik ateratzen laguntzeko. Hala ez bada, dirudiena da behintzat ez luketela euren berebiziko funtzioa beteko. Horregatik guztiagatik, eskari bat egin nahi diogu udal gobernuari eta bereziki gizarte zerbitzuen sailaren arduraduna denari, berari zuzentzeko beharrezko kategoria badut behintzat. Eskaria zera da, AESen ematea askartzeko neurriak hartzeko beharrezko baliabideak erabiltzea, mesedez. Eskaria jasota dago. Esan beharra daukat, hasieratik urgentzia egoera batean gaudela, urte bat daramagu, eta gobernu talde hau urgentzia horretan behin eta berriro erantzuna emoten, ez naiz sartuko goiz berandu eta epeetan, baina bai gobernu talde honen konpromezua hasieratik herritarrekin egon da, herritarrekin, pertsonekin, zerbitzu sozialen aldetik, gure erantzuna azkartu da, hobetu da eta diru laguntzak jarri dira, baita aktibitate ekonomikoarekin, gure herriko enpresak eta komertzioak eta baita autonomoak babestuz, gure neurrian eta alden heinean eta baita elkarteekin, bai elkarte kirol munduko elkarteekin,
eta kultura munduko elkarteekin, diru laguntzak bideratuz beraien eguneroko funtzionamendurako eta baita produkzio kulturalerako. Beraz, nik bai azpimarratu nahi dut, udal gobernu honen konpromezua hasieratik izan dela urgentzia honetan lan egitea eta jarraitzen dugula bertan lanean. Eskerrik asko. Beste galderaren bat? Orduan, herritarren galderetara pasatuko ginateke. Herritarren galderak. Lehenengoak galdetzen du Luciano Cuchi San Millán. Contempla dos preguntas. Voy a darle. Bi galdera egin dira. Tokiko agendaren ekintza planaren ildoetako bat ikusi dut datozen urteetan Getxorako emango diren laguntza batzuetan araubide zehatz bat gailentzen dela. Lursail batzuetarako adibidea jarrita. Askotan uste dugu arazo bat dela loteria bezalakoa. Eta gainera badakigu etxebizitza babestuen kasuan alokairuko araubidea bakarrik aplika daitekela. Aldian behin errebisatzen dira esleipendunak momentuko behar izanen arabera. Horren bestez, ze justifikazio dago etxebizitza babestuak erosketa erregimenean sustatzen jarraitzeko, eta bigarrenik 5. ildo estrategikoaren baitan Ekoenbes da plastiko eskontziak kudeatzaz arduratzen den enpresa. Baina 25% bakarrik birziklatzen du. Gainera, diote kutsatu egiten duela bere jardunean. Horren harira neurririk hartuko da? Lehenengo galderaren erantzuna, gaztelaniaz, erantzungo diot la parcela a la que... Zuk esandako lurzai hori hitzarmen batean sartzen da, udalaren eta Eusko Jaurlaritzaren arteko hitzarmen batean, eta lurzaiak esleitzeko aurreko araudi hartzen da kontuan. Etxebizitza babestuen kasuan. Gobernu talde honen legegintzaldirako planean adierazi bezala, lanean aritzen gara etxebizitzarako sarbidea babesteko eta gainera behar izan guztiak aztertzen ditugu, baita udalerriko hirigintza politikak ere. Eta aipatutako planean aipatzen dira zenbait ekintza, besteak beste, etxebizitza partekatzeko modu berria garatzea, etxebizitza kolaboratiboen adibidea da, cohousing, zuzkidura etxebizitza, belaunaldi artekoak eta bar. Belaunaldi arteko zentro berri bat egitea, zahar egoitza bat eta gaztentzako zuzkidura etxebizitza kombinatuz Romon. Punta-puntako ekimena da, Aldundiaren babesa duena, eta Eusko Jaurlaritzarekin batera, babes publikoko etxebizitza sustatzea hirigunetan, alokairuko araubidean. Iturribarrin Benantzion, Konporten, Sarriko Bason eta Maidaganen aurki ditzakegu. Bigarren galderari dagokionez, Hamaika barra 1997 legearen eta hura garatzen duen araudiaren arabera, Eusko Jaurlaritzak bere eskumenen baitan baimendu egin zuen Ekoenbes ontzien kudeak eta egiteko Euskadi mailan. Hitzarmen bat eta gehiago sinatu izan ditu 98 geroztik enpresa honekin. Udal hau hitzarmen horien parte da, hasieratik. Osoko bilkura batean, 1989an erabaki genuen hitzarmen erabatzea. Eta zure galderari erantzuteko, zuk esaten duzu Ekoenbesek jasotakoaren 25% bakarri birziklatzen duela. Espainia mailan. Datu hau Greenpeaceen txoste batean jaso zen pasaden urtean, baina esango dizugu badakigula txosten horretan ze jartzen duen. Eta ziur gaudela,
Eusko Jaurlaritzako ingurumen sailak hitzarmen hauek sinatu dituela jakinda, kontrol guztiak egiten dituela hau hala ez izateko eta neurriak behar bezala betetzeko Euskadin. Bestalde, txostena egiten duena eragileak berak, trantsizio ekologikorako eta erronka demografikorako ministerioak esaten du, hondakinen lege berria izapidetze bidean dagoen bitartean, ekonomia zirkularrari mesede egiten diote mesedea sustatu behar dirala. Sortutako plastien 40% desagerrarazteko zabortegietan, eta bat egiten dugu horrekin. Udal hau neurriak hartzen jarraituko du, gaikako bilketa indartzeko, tratatzeko, eta hori guztia ekonomia zirkularra oinarri hartuta. Baina instituzioena da kudeaketa sistema integratuen kontrola. Ontzien kasuan ala da, eskerrik asko. La siguiente pregunta la formula Begoña Undabarrena. Urrengo galdera, Begoña Undabarrena Álvarez. AES bat eskatu nuen pasaden urtean, 2020rako, urtarrilaren 15ean e-mail bat bidali nuen esanez erantzunik jaso ez nuela, askotan eskatu arren, eta erantzun modura esan zidaten berrikusiko zutela eskaera. Baina 2 hilabeteko epea dago erantzuteko. Urtarrilaren 27ean, bukatu da epe hori, eta ez du erantzunik jaso. Atzerapena justifikatuz. Eta diru laguntzare ez du jaso. Horregatik egiten du galdera. Bien, agradezco la pregunta. Eskerrik asko galderagatik, Begoña, nik uste dut, zuzenean hitz egingo dizut, nik uste dut, bereziki hartatu zaizula, deitu ere egin dizugulako telefonoz, egoeraren berri emateko. Zure espedientean, eta oro har ez da egiten, ez da prozeduran sartzen, baina esan behar dizugu, esan bezala, esan zizuten, jakinarazi zizuten dei horretan, urtarrilaren 18ean, zure espedientea AESen remesa baten barruan sartzen zela, gobernu batzarran osteartean 26an egindakoan onetsi izena, eta kalkulatzen dute gaur eta bihar artean kobratzea. Zer azpimarratu nahi dut? Hasiera batetik, gizarte zerbitzuetatik, zer egiten saiatu dira. Eskaera guztiak hartatzen saiatu dira inorratzen ez usteko. Hitzorduak eman dira, azaro erdialdera arte, gero tokiko gobernu batzarrean justifikazio epea luzatu behar izan zen, eta gastua ere 2021-ko ekitaldian egiteko aukera zabaldu zen, beraz, konprometituta jarraitzen dugu. Pandemia honek ekarritako behar izana kontutan hartuz, inoratzean geraz dadin, eskerrik asko. Última pregunta la realiza Jesús Urrutia. Jesús Urrutia Oleaga, azken galdera. APOa berrikusteko prozesua fase erabakigarri baten dago. Hasierako onespena eman aurrekoan ezinbestekoa da epeak eta lehentasunak zehaztea. Alderdi politiko desberdinei ere eskatu genien zuhurtziaz jokatzeko eta epeak errespetatzeko. Udal honetan ordezkatuta dauden alderdi politikoen kasuan harremana mantentzen da, eta Andramari Gure Lurra elkartetik PGU berrikusteko prozesuan laguntza ematen jarraituko dugu, jarraipena egiten. Ideologia politiko desberdina ditugu herritarren artean, eta guztiok helburu berbera daukagu. Gure eskubideak eta interesa babestea. Bateragarria baitira, gainerako getxoztarren interesekin, gure adierazpen instituzionalean argitaratu bezala. Konprometitu egin behar gara, APOaren berrikuspen honekin.
Ondo egin dezagun guztio batera, Getxoren onerako eta herritarren onerako, gu barne. Berrikuspena erronka da. Eta emaitzarik onena bilatu behar da. Hemen eta orain inplikatu behar dira alderdi politiko guztiak. Bildu, Unidas Podemos, Alderdi Popularrari eta guztiei eskatzen diegu parte hartzeko. Bilduk hitzarmena ditu PSrekin, nazio mailan, eta horren zaila izango da Andramariko kideekin akordio batera heltzea ideia komunak indartuz? Desadostasunak murrizten saiatuko gara? Desadostasunak ez dira inoiz borroka izan behar. Elkarrizketa idiko delakoan, eskatzen dugu, bustitzeko, arriskatzeko, eta adierazpen instituzional 4 puntua babesteko. Hori Bilduri, Alderdi Popularrak esaten digu, badatorrela gure adierazpen instituzionalarekin, eta ez da nahikoa inplika daitezela. Konprometitu, busti. Aipatutako alderdi badute gure telefonoa. Emaitzare erantzunaren zain egongo gara. Ezinbestekoa da interlokutore politiko eta sozial desberdinekin harremanetan egotea. Emaitza baldintzatuko du azkenean. Baina, elkarrizketarik egonezean emaitzarik ez da egongo. Guk beti ematen dugu gertatutakoaren berrikuspenaren eta guztiaren berri bizilagunei. EAJ eta PSrekin dauzkagun harremanen berri ere, eta gainerako alderdiekin izandako harremanen berri ere. Pandemia garaian gaudenez ezin izan dugu bizilagunen betiko bilera egin, baina honen bidez adierazi nahi dugu Andramari inguruan egindako erreformak askotarikoak begionez ikusten dugula. Baina honen guztiaren harira baditugu galdera batzuk. Aurretiazko dokumentua daukagun honetan, ikusita hasierako onespena emango zaiola osoko bilkuran, zurekin Iñigo Urkiza eta talde idazlarekin batu nahiko genuke. Ikuspegiak partekatzeko. Oso garrantzitsua da guretzat. Emango diguzu aukera? Bilera horretarako? Beste behin, bilerak egin ditugu talde idazlarekin, aurretiazko dokumentua idatzi aurretik. Arazoren bat omen dago. Eta berriro ere eskaera berakin behar dugu. Berriro galdera bera. Bilera emango diguzue? Vale, eskerrik asko. Bueno, en primer lugar... Lehenik eta behin, alusioengatik, alderdi politiko desberdinak aipatu direlako. Ez dut uste egoki denik ezin dizutelako erantzun, da ezin dutelako ezer argitu. Nik ulertzen dut harremanetan jarriko zariela egoki diren espazioetan. Gobernu talde honen helburua udalerriaren etorkizuna diseinatzea da. Hiri antolakuntzako plan orokor berri baten bidez. Legegintzaldiko planean jaso bezala, etorkizun hobea izateko hiriak eraiki nahi ditugu. Horrela, biztanleria mantenduko dugu eta belaunaldien arteko errelebo arrazoizkoa emango da. Belaunaldi gazte gainera, hemen bizitzeko eta lan egiteko aukera izango dute. Aldi berean, errealitate desberdinak barne hartu nahi ditugu, ekonomia sustatuz eta jarduera ekonomikoak erakarriz. Hori guztia, genero ikuspegia txertatuta, aniztasun funtzionala, bizikidetza eta bizitzako eremu desberdinetako osasuna. Etxe bizitza, lana, uztarketa eta bar. Eskatutako bileren inguruan esango dizut, batzartu garela hainbatetan, zuen eskaera kontuan hartu ditugula, eta bere garaian, talde idazlari horren berri eman geniola.
Ganera, talde horrek bazituen eskaerak. Dena den osoko bilkuretan eta bileretan erantzun izan dugun bezala. Apoa egiteko hasierako faseetan aurre ikusten da parte hartzeko ziklo bat, eta hori gauzatu zen bere garaian. Momentu honetan, insistitu dugu hainbatetan, eta berriro ere diogu orain, intereseko taldekin biltzen diren pertsonak, taldeak, parte politikokoak dira batzuk, eta beste batzuk alde teknikokoak, udalekoa guztiak, eta esan beharra dut, kasu honetan talde hau askotan batzartu dela, alkate andrearekin batera, zuekin. Eta apoaren hasierako onespenaren ostean, tarte bat egongo da alegazioak aurkezteko, herritarrentzat zein intereseko taldeentzat. Proposamenak eta ekarpenak egiteko aukera izango duzu horren bestez, beste bilera bat egin nahi baduzu, gobernu taldearekin, ez dago arazorik, badakizu zein bide dituzun horretarako, eta horiek erabiltzeko gonbita luzatzen dizuegu. Eskerrik asko. Nien hau ziur, baina idazkariari eskatuko nioke begira dezala, baina nik uste dut, egin zela Romaren moldaketaren ondorioz erantzun dezakegula. Uste dut, nago ziur. Aparkatu, igual ni konfunditu naiz orduan, A ver. Por alusiones directas. A ver, la modificación del reglamento en el... Romaren aldaketan, bigarren puntuan, 2.4 esaten da, zuzeneko alusioren bat egiten bazaio talde politiko bati edo zinegotzi bati, erreplika txanda bat ireki daitekela, 2 minutu gehienez. Bien, pues teniendo esto en cuenta, me disculpo ante Andra. Kontuan hartuta esandakoa, barkamena eskatu nahi dut, esan dudarako esela bidezkoa, baina bada bidezkoa, eta norbaitek hitz egin nahi badu, hau da, norbaitek bere burua aipatu dela sentitzen badu, aukera dauka momentu honetan hitz egiteko, noski 2 minutu izango dituzue horretarako erantzuteko, aurrera. Besterik gabe, aurgitu nahi dugu, Andra Mari gure lurrarekin batzartu garela dagoeneko, ez daukagu inolako arazorik, berriro elkartzeko pres gaude, deitzen bagaituzte horrek ez du gure iritzi aldatuko. Ez zaie gustatzen gure erantzuna, ez gaude ados, aizkorrirako proposatzen duten hazkunde ereduarekin, ez gaude ados, nahi duten bestetan batzar gaitezke ez dugu iritzi aldatuko, baina pres gaude edozein momentutan elkartzeko, mila esker. Bai, Mamiba Andrea. Bai, eskerrik también por... Labur, errespetua erakustearren, eta kontuan hartuta tresna hau balia dezakegula, gure aldetik gauza bera esan behar dugu, batzartu gara, ez daukagu inolako arazorik, harremanetan jarriko gara berriro ere haiekin, oso ona delako harreman hori mantentzea eta iritzi desberdinak egiaztatu alizatea, mila esker. Bueno, pues como bien habéis visto. Ikusi duzuen bezala, batzartzeko bideak irekita daude, pres gaude horretarako, eta horren bestez gobidatzen zaituztegu bide horiek erabiltzera, hain zuzen ere zuen interesak gauzatzeko eta zuen helburuak erakusteko, mila esker. Batera osoko bilkurari amaiera ematen diegu. Bihar arte.